Egun on guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Duela 2 aste, asteartez Baionako Bernat Etxepare Lizeotik egin genuen saioa, baxoa euskaraz egin nahi duten ikasleen borrokari ahotsa emateko. Bada 2 aste hauetan aurrera pausoak eman dira. Eduard Geffray, Frantziako hezkuntza ministroak pasa den ostegunean jakinarazi zien Peio Dufau eta Paul Molac diputatuei azterketak euskaraz egitea arautzeko asmoa. Bada, herenegun, igandean, Bretainiako Ouest France egunkariaren elkarrizketa eskaini zuen, eta informazio gehiago zabaldu zen. Geffrayek aurreratu zuen ikasleak pasatu behar dituen bi espezialitatetik bakarra egin ahalko dutela euskaraz. Bestearen kasuan, nahi eta nahi ez frantsesez egin beharko dute azterketa. Gainera, sekzio elebidunean zein espezialitate bezala eskualde hizkuntza hautatu duten ikasleek ziurtagiri bat jasoko dute. Aldarriz betetzen ditugu egunak, garaipenak argitu ditzan biharamunak. Legeak txikitzen ditu aniztasunak, koloretako tinduz idazten du gure lumak. Legeak txikitzen ditu aniztasunak, koloretako tinduz idazten du gure lumak. Erabakiz osatu genuen. Ba, begira, duela urte bete hain justu, bozkatu behar zuen Europar Batasunak euskara, katalana eta galegoa ofizialdu ala ez Bruselan. Baina Europar Batasuneko gai orokorren kontseiluak baztertu egin zuen proposamena bozkatzea. Antza denez, gutxienez bi estatuk eskatu zioten Espainiari bozketa atzeratzeko, aurretik hainbatetan egin duten eran. Azaldu dute zalantza juridiko eta ekonomikoak zituztela aitortzaren inguruan. Euskalgintzaren kontseiluaren arabera, euskara, katalana eta galiziera ofizial egitearen aurka eman diren arrazoi teknikoek gehiago zuten argudio eta oztopo politikotik egiazko ezintasunetik baino. Izan ere, hiru hizkuntza gutxituen ofizialtasuna onartuko balitz, aurrera pauso garrantzitsua litzateke hauen normalizazio eta biziberritze prozesuan, produktuen etiketak, sendagaien erabilera orriak, edota hainbat jakinarazpen eta iragarki ofizial euskaraz ere egin beharra ahalbidetuko luke. Europako Komisiotik bideratzen diren hezkuntza eta kultura programa desberdinetan euskarazko proiektuak bultzatu ahalko lirateke. Elur xuriz gorrituko, zezen beltza zazpi xale zerdiko, Euskaldunek euskara dute galduko, Euskaldunek euskara dute galduko. Tira, utz dezagun hizkuntzaren kontu alde batera, odolak zainetan irakiten jartzen zaizkit eta. Ez aipatu odola altu egin Iñigo, vanpiroak etorriko direla. Gaur, maiatzak 26, Drakularen mundu eguna da eta. Drakula edo Nosferatu Bram Stoker eleberrigile irlandarrak 1897an sortutako pertsonaia bat da. Benetako irudi historiko batean oinarrituta. Stokerrek jatorriz Errumaniakoa zen Valakiako Vlad hirugarrena printzean oinarritu zuen beldurrezko eleberri gotikoa. Vlad oso krudela eta gupida gabea omen zen bere aurkariekin. Kalkuluen arabera, 100.000 biktima baino gehiago utzi zituen Errumaniako basoetan. Hori inspirazio iturri izan zen Stoker idazlearentzat Dracula sortzeko. Eleberri hau 1897ko maiatzaren 26an argitaratu zen. Hortik munduko egun hau ospatzeko dataren aukeraketa. Dracula da zineman gehien erretratatu den pertsonaia literarioa telebistarako filmak barne, Dracula 273 filmetan agertu da. Bueno, agian gehiago izan dira, baina errekorra duela hori ziur. Lehenengoa 1922ko Nosferatu Eine Sinfonie des Grauens beldurrezko film mutu alemaniarra da. Friedrich Wilhelm Murnau zuzendu zuen eleberriaren egokitzapen baimendu gabea eta ez ofiziala eginez. Hasieran ez zuen arrakasta handirik izan Stokerren alargunak jarritako plagio salaketaren ondorioz, baina egun kultuzko filma da. Eta azkena 2025ekoa Dracula A Love Tale deiturikoa. Honela dio sinopsiak, vampiro zitalaz inoiz kontatu ez den maitasun istorioari buruzko kontakizuna da. Bere maitasun galduaren bila patuari eta hilkortasunari desafio egingo diena. Made me. Goddamn vampire. And every girl I ever talked to told me you were bad, bad news. You called them crazy. God, I hate the way I called them crazy too. You're so convincing. How do you lie without... Ba, pelikuletaz ari garela goazen zinemarekin gaur Fernando León de Aranoaren urtebetetze eguna da. Zinema zuzendari eta gidoilari espainiarra da. León de Aranoa zinema soziala egiteagatik da ezaguna. 1998an Barrio idatzi eta zuzendu zuen auzo marginal bateko hiru neraberen bizitzaren erretratua. Donostiako Zinemaldiko sail ofizialean aurkeztu zen eta zuzendari onenaren zilarrezko maskorra lortu zuen. Gainera, hiru Goya sari irabazi zituen ondoren. 2002an Javier Bardem protagonista zuen Los lunes al sol filma zuzendu zuen eta urte horretan Goya sarietan 5 sari lortu zituen. Film onena eta zuzendaritza onena barne. Eta Donostiako Zinemaldian film onenaren urrezko maskorra ere irabazi zuen. Llaman calle pisando baldosa, la revoltosa y tan perdida. Me llaman calle, calle de noche, calle de día. Me llaman calle, hoy tan cansada, hoy tan vacía. Como maquinita por la gran ciudad. Me llaman calle y me subo a tu coche. Me llaman calle de mala alegría, calle dolida, calle cansada de tanto amar. Voy calle abajo, voy calle 2005ko Printzesas filmarekin hiru Goya sari jaso zituen bere bi aktore protagonistei eta entzuten ari garen honengatik Manu Chaok konposatutako jatorrizko abesti onenari. Baita urteko zinema gertakizunaren Ondas saria eta film onenaren protagonista saria ere. Sundanceko zinema independentearen jaialdiko sail ofizialean ere parte hartu zuen. 2021ean El buen patrón zuzendu zuen Javier Bardem protagonista zuela. Goya sarietan 20 izendapen lortu zituen eta horietatik 6 irabazi. Tira, ba nik beste zuzendari bat aipatuko dizuet. 2008ko gaurko egunez zendu zen Sydney Pollack, Ameriketako Estatu Batuetako zinema zuzendari, ekoizle eta aktorea. 60ko hamarkadan telebistan hasi zen Alfred Hitchcock Presents saioarekin. Zineman Oscar saria lortu zuen 1985ean Out of Africa filmari esker. Baina euskaldunik ez dugu aipatu, zorionak Mikel Nieve txirrindulari ohiari Orbea Oreka SDA taldearekin egin zuen debuta profesional mailan 2008an. Hurrengo urteaz geroztik Euskaltel Euskadi taldean ibili zen 2013an hau desagertu zen arte orduan Sky talde britainiarrera joan zen eta handik Bike Exchange eta Caja Rural taldeetara. Eta zorionak Frank Dolosa Laduxel, Donibane Lohizunen jaioa 1977ko maiatzaren 26an. Euskal kazetaria da, hedabide ugaritan egiten duen lanagatik ezaguna eta Senpere bere herriari buruzko ikerketa lan batzuen egilea. Aizue, baina gaurko gaiak ere aurkeztu beharko ditugu, ezta? Bai, egia da, egia da. Ategorrietan Fisterra komikia ezagutuko dugu, 1931ko maiatzaren 27an, Pasaiako arrantzalen kontra oldartu eta 7 lagun hil zituen Guardia Zibilak Donostiako Ategorrietan. Gertakari horretatik abiatuta komikia egin du Argiak. Igandean jokatuko den buruz buruko pelotako finalaren B aldeaz ere ariko gara. Finalisten inguruan nola bizi dute finala? Doinuetatik haratago podcasta ere entzuteko aukera izango dugu eta xaguxarren inguruan ez, vanpiroen inguruan ere hitz egingo digu Eneko Iturbek gaurko saioan. Ba, entzuleok, maiatzak 26 ditu gaur eta asteartea da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera, Naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok, Julen Goikoetxea Orbegozo, egun on? Baita zuei ere. Eta zuekin Xabi Arrieta Gonzalez, egun on? Egun on, egun on. Noa Gaztañaga Oiarbide, egun on? Egun on. Eta Eneko Iturbe Otamendi, egun on? Egun on. Eta zuekin entzuleok Goiuri Ezeizaran, egunon. Egunon. Hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1191garrena du, maiatzak 26 ditu, goizak 10:18 eta 18 segundu. Bueno, ja eta 21, eta 22, eta 23. Eta gu sei hemen hurrengo bi orduetan zuekin bat egiteko asmotan galdetzen dute Eneko non dago, laster ikusiko duzu hemen jende pila jarri gara mahaiaren inguruan, eta orain bai, orain ikusten duzue. Ba, esandakoa, bigarren kafean zaretela. Naiz Irratian ongi etorri guztioi. It's not a silly little moment. It's not the storm before the calm. This is the deep and dying breath of this love that we've been working on. Can't seem to hold you like I want to, so I can feel you in my arms. Nobody's gonna come and save you. We pulled too many false alarms. We're going down. Ba, horrelaxe, Slow Dancing in a Burning Room, John Mayerren kantu, esango nuke aski mitiko honekin, abiatu dugu gaurkoa eta noski abiatu ere maite duten tartearekin, baina txatean esan digute, egun on, Julen, asko gustatu zitzaidan zu ikustea bateria jotzen. Oh. Ikaragarria. Buah, bueno, ikaragarria ere, ba. Hortxe-hortxekoa, eh? Ze? Ikaragarria bai, Julen. Ikaragarria. Esan behar zaizu. Ikaragarria, beldurtzeko modukoa. Ta ez da peloteoa gainera, eh? Ondo, ondo, Gorka, eskerrik asko. Nire maite duta da, a ber, favore bat egin behar, a ber, Gorka, ez dut irakurtzen jarraituko, baina maite duta baldin bada, eta favore bat eskatzen ari bazara, zein da maite duta? Favoreak eskatzea. Favorea eskatzea. Favorea eskatzea da maite duta. A ber, egin behar de Tolosako San Juan jaietako erreportajea eta behar de pertsona ezagunak jaiak animatzeko, galderak botatzeko. Bale, ba, laguntza behar baduzu, lagunduko dizugu, baina hori ez da maite dut bat, emajo. Hemen, pixkat gaslightinga da, guri pentsaraztea lanean jarriko gaituzula maite dut baten aitzakian, eh? Baina ondo, ostiralean ze pena ezin dut jun Lazkaora, Imanol González Gurrutxagak bertan estreinatuko du, bere herrian, bere herriko antzokian, arerian, Anai film laburra. Hemen gaudenotatik denok, gehiago edo gutxiago, jan du Anaitik, zerbait, eta egia esan ikusi ere ikusi dugu, baina, estreno berezi izango da, eta gainera Goiuri Ezeiza Arandiak gidatuko du, filmaren proiekzio osteko solasaldia. Agian. Nola agian? Bai, Bai, ez dauta zaude, eh? Bai, eskaini didate aire girotua. Gaur Xabi Granatez, Eneko non dago, orain bai ikusten da, orain bai, ole, ala ze ona. Bueno, ba, ona iruditzen zaio Gorkari, Goiuri zuk gidatuko duzula solasaldi hori, eta Julen eta biok ez gara bertan izango. Nik gero afaltzera joango naiz, Julen ez, erdi tontoa da mutil hau. Gauzak, hola, zuzen Julen eta garbi badator afaltzera. esaten hasita. Eta badator afaltzera. Hemen jendea ez da, afaritara azaltzeko. Jo, Ja, Bai, noa, hemen Ze jarrera dagoen hemen, eh? Ziplizapla zuretzat. Noa. Ate kasu Berdin dit, baina, bai. ez da preokupazio minimorik ere jende honekin, eh? Lasai. Bai. Zuk noa ikusi duzu inoiz preokupatuta. Ez, horregatik. Eta poza ematen dit. Igual bere TFG-ko grabazio guztia egin eta gero ikusi zuenean artxiboek ez zutela balio. Hori igual ikusi nuen nik preokupatu xamar. Bueno, izu, holakoa naiz. Holakoa naiz. Ezingo iegu. Hauxe, ezingo ieu. Julen Goikoetxea Orbegozo, hire maite duta? Ba, begira, maite dut ez bat dakart eta pixka lehen Gorkak aipatu duenaren, bidetik. Ba, ostiraleko kontzertura itzulita, beti gertatu izan zaidan zerbait da, eta urtea pasala ere, ba, bueltarik ematen ez diodana, eta da, Zerbait egiten dudanean horrela jende aurrean edo eta baldin badakit jende ezaguna egongo dela ikusten, oso lotuta egoten naiz eta ez dut bat ere gozatzen. Oh, eta badakit ostiraleko kontzertua, bueno, gutxi asko ondo joan zela, ez zela gaizki joan, baina geratu zaidan pena hori da, eta aurrez ere banekien gertatu zitekeela, eta gertatu egin zen, ba, erabat lotuta, bat ere disfrutatu gabe aritzen naiz, eta txorakeri bat dirudi, baina horrela da, baldin badakit jende ezaguna dagoela begira, ba ez dut gozatzen, eta geratu zitzaidan hori, ez, pena hori, ze uste dut ostiralekoa bazela gozatzeko eguna, neurri, bueno, gozatu neurri baten egin genuen, baina ez nahi beste, eta ba, pena hori geratu ze, baina esaten dute, hori uste dut ez dela sekula aldatuko ja. Larunbatean Alde Zaharrean zinen Madrilen inork ezagutu gabe, Julen. Alde Zaharreko. Hau da tipoa, eh. Hau da tipoa. Ba, pena ematen dit, Julen. Baina, bakizu, ni izango dira 50 bat urte ezagutzen dudala Julen, eta Bai, osea, 73. Orain ez dugu aldatuko, eh? Gaztea da oraindik. Xabi, zein da zure maite duta? Ba, nere maite duta ja grada mailako lana entregatuta. Bo, entregatuta. Bukatuta. Entregatu ezin dugu entregatu. Arazo bat zuengatik, ez gure kulpa. Baina, bueno, ja liberazio hori. Ja, eta defentsa ze egunetan da. Ekainak 9 Oso ondo. asteartea. Kandela jarriko dugu. Ba, ez da beharrezkoa. Ni naiz horren zalea. Ondo ateratzen bada ondo, eta bestela, ba, zorte txarra. Gero zerbait egin behar duzue taldekideek. Guk defentsa egin genuen egunean, zuzenean unibertsitatetik aeroportura joan ginen eta Marrakechera joan ginen. Hala, ze ona. Ez. Izan zan, orain horrela kontatuta, zirraragarria dirudi, baina egun hura izan zen oso, estresantea. Ja, goizan urduri zaude defentsarengatik, gero oso sinplea da eta oso erresa da eta ondo joango zaizu, ziur. Baina gero estresatuta joan ginen, baina egin genuen hola bidaiatxoa ospatzeko bukatu genuela prozesu hori. Ba, ez nere kasuan ez. Egin eta etxera buelta. Oso ondo. Bai, nire halako zeozer, bueno, igual... Bizitzak aurrera segitzen du. Afari bat. Afaritxo bat Afari igual. bat. Igual atxalden Bai. pintxo potea, edo halako zeozer. Baina gauza gutxi gehiago. Zingira. Ze? Pintxo potea da zingira. Iñigo dago pintxopoaren kontra, Ja, baina bai, zein badakit, baina, ba, bueno, Kasu ez, kasu Bai, egin eta ostegunean, aurkezten baldin badute. Astearte, astearte. Ez, nik, asteazkena. Bueno, Orduan? bale. Ze? Ah, Zizurkilen asteazkenetan izango. asteazkenetan, Ah, ja. bai. Eta, Orduan, Bai, eta Villabonan ostegunetan. Ah, bale, bale. Horregatik da bi egunak, ba, A tope. Ondo. Hoi da, a tope zuk esaten duzun Zingira bakarra ez, bi zingira. Zingiratik zingirara. Baina, bueno. Zein da zure maite duta? Noa. Ba, bida, oain kuadrilla eguna datorrela. Nere kuadrillako goaz, pff, urtek kamiseta berria, bueno, Tolosan kamisetak itea, eta kamiseta berrik iten goaz urtek ez gealako inoiz ados jartzen, eta, bueno, urtetik urtea kamiseta ez zaigu gustatzen. Eta esango nun aurten ja, izango gara definitiboa, urtek iraungo dugun kamiseta bat, iten ari gea oain. Ta hoi nahiko pozik nago egia esan, sinplea da, baina polita. Ta hoi, eta gogo daukat kuadrilla eguneako egia esan. Eta zuek diseinatu duzue, edo nola? Bai. Bai, zuek Nere lagun batek diseinatutakoa. ite du lana, bueno, hoi, toki baten kamisetak eta diseinatzen dituztela, eta bea zaigu laguntzen. Eta hoi gustu egia esan. Denok ados zaudete diseinuarekin, adostu duzue? Oain kolorea da arazoa, kolorea, Oh. kolorea. Eta ja, Hoi da, kolorea, hoi drama bai, handia bai, da, bai, eh? hoi drama, bai. Ze bi koloren kombinaketa dago, orduan pixka bat, uf, baina aizu. 17 gea gaina pixka zaila, ados jartzea. 17 Bai. zarete kuadrillan. Bai, bueno, 18 barkatu. Ez que Ui, nor da, nor ahaztu duzu, nor ahaztu duzu? Bera, bere burua. Da, Noa eta beste 17 dia kuadrillan, eta orduan hori bere burua utzi du kanpo. Ez, Ez Maitane. Bueno, ez dakit Maitanerik badagoen, baina. Ez. Osea, Ez. kuadrillan Ah, bueno, bai, badago. Orain dela 5 minutu arte, orain dela 5 minutu arte bazegoen Maitane, orain ja ez. Bueno, WhatsAppean oraintxe Maitane ha salido del grupo. Ez. Animo, Maitane. Ez da Maitane, ez da. Herria zurekin, eta kamisetak ere bai. Gauza bat esango dizut, Noa, ez, pixka bat zapuzteko zure zoriontasun hau. Orain pozik zaude, baietz 3 urte barru norbaitek esan, aizue, diseinua pixka bat, ja geratu da. 3 urte edo hurrengo urtean. Aurrekoa geneukana, oi, zein genuen, orain dela 2 urte edo egin eta berdina esan genuen, bueno, ya está, hau bai. Bueno, eta ez. Bai, gu ere poz-pozik gaude oraingo diseinuarekin. Kontua iritsiko dela momentu bat, barkatu, esan, Goiuri. Ez, eta ez dugu aurreikusten aldatzea, baino egia da. Eta zenbat denbora hori daukazuela? Kamiseta hoi. Aurtengo San Juanak izango dira hirugarren urtea. Zer non gehiago. Ez. Horregatik izan 3 urte. Ez, bai, bueno. Ez que oso ondo dago kamiseta ona, nahi gustatzen zait, desberdina bai, baina egia da, urtetik urtea gustoa aldatu itea, eta pff, Eta agian zuei ez zaizue gertatuko, baino kuadrillan aldaketak baldin badaude, gero beti izaten da, ai, ez dakit, ba, agian kuadrillara edo egun hortara etorriko dira 3 pertsona berri. Orain arte ez direnak etorri. Horregatik esan dut 18. Eta normalean izaten da, guri gertatu izan zaigu historikoki, jo, Zera, 1728. Esango nuke historikoki. Historikoki. Historikoki, bai, diktadura garaian, eta a ber, hemen. Gertatu izan zaigu, Bai. ba, esaten duzula, ai, ba, aurten 3 kamiseta berri egin behar dira, Bai. 3 pertsona hauentzako eta jake kamiseta berriak egin behar dian, Hoi da. zergatik ez dugu diseinua aldatzen. Eta oraindik zu gaztea zara, ni ja nago adin horretan, umeak jaio dira, eta umeei bodiak kamisetaren diseinuarekin egin behar zaizkie, eta orduan baita ere, bai, jake bodiak egin behar diren, agian diseinua aldatu beharko da. Xabik kriston nazka aurpegia jarri Hombre, a ber. Ez. Ez, galdera badaukat, Julenek esku altxau eta kuadrilla egun bat behin ere bizi ez duen pertsona baten ikuspuntutik, ze gure herrian ez da horrelakorik egiten. Gero urtean zehar erabiltzen dira kamiseta horiek? Ez. Pijama bezala. Ez, hoi da. Aha, bale, bale, ez, oh, galdera zen, eh? Baina kontuz, pijama bezala asko ibiltzen zu, asko garbitzen dazu, gero pasatzea. Iristen dela kuadrillan eguna eta kamisetak ematu dauzkela 27 urte, edo Goiuri eta sortu zieneko, Pleistozeno ertaineko kamisetak direla. Dinosaurioekin elkarbanatu zenuten zuek, kuadrilla eguna Goiuri. Gaiztoak zeate, baina gaiztoak. Ez Julen, erromatarrekin. Ba, hortxe, eh? Asko ziren haiek, eh? Kamisetak egiteko. Ba, guk ere aldatu behar du, eta atzo botatako proiektua, o ez dakit nola esan. Idea, Diseinua. diseinua ateratze badeu, zaizut Tolosa guztiak ezagutuko gaitula. Ui, ui. Umiltasunetik, Xabi Arrieta, umiltasunetik. Umila ez, errealitatea. Fosforitoa jarriko du. Pistan bat, Oi, txarra da bai. pixkat, ez? Ke ba, ke ba. Ez. Bale, bale. Bota zien genuen enkuesta, eta gu ez gea oso beti dago baten bat ez ez, atzo ia pleno. Bai? Ados. Bakarrak esan zuen kontrakoa, baina sentitzen dugu. Ja. Gaixo. Aurrera. Ba, zuek ere ba gutxiago zarete kuadrillan, ez da? Gaizto. Nik oraintxe galdetu den nere kuadrillakoei ea gure A ber, kamiseta badugun. Ez, ea gure azkeneko kamiseta ze urtetakoa izan daitekeen. Ze nik uste dut nahiko aspaldikoa den, kamiseta bat dela. Eta gero beti biltzen gara kuadrillan egunean aizue kamiseta zein zen, hau edo beste hau. Bai. Esango nuke pixkat zaharra dauzkagula. Igual berriak egin behar direla, baina diseinu berarekin baldin bada ere, nik nerea ikusten dut pixkat hori ja, pijamatuta dagola. Eta ez dut pijama ez dela erabiltzen, baino Ez que guri gertatzen zaigu kamiseta bezala aldatzea duela izena kuadrillana. Urtetik urtera. Kuadrillan izena aldatzen zue. Ez que ez Hori bai da, daukagu bai, bai. beste maila bada. Ez daukagu bat finkoa bezala, orduan logoa dena aldatzea. Bakizu nahi ze gustatzen zaidan beste herri batzuetan egiten dutena, blusa. Guk Kamiseta blusa egiten baino dugu. blusa Ba, askoz nahi ez. gehiago gustatzen zait, bai. Guk blusa egiten dugu, Jantzi azpitik nahi duzun kamiseta, baina gero blusatxo bat hori, bai, beste herri askotan egiten da. Bueno, guk adibidez blusa erabiltzen dugu eta ez dugu izenik eta logoik jarri beharrikan. Baina hor xarma galtzeu. Ba, ez. Kuadrilla bakoitzak ez dauka bere Bai, Bai. bai, tela desberdinak eta hola. Ba, ez da berdina. Bueno, ez, niri vale. Tolosa, Ibarran igual adibidez, egia da blusa iteala, baina bakoitzak kuadrilla bakoitza dauka bere izena eta hoi guztia, bueno, hoi pixka bat hobeto. Baina, ez, nik kamiseta gustatzen zait. Egia esan. Bueno, ahaztu zait ja maite Oie, duta zuk zer zen. Etxeko produktua Kamiseta. defendatua ez. Ah, bale, kamisetak defendatu behar ditut, ados. Ba, orduan kamisetak defendatuko ditut eta zorionak noa lortu duzuelako diseinua. A ber, zenbat iraute dugun. Garaiz zabiltzate, Pare bat ze urte. jende ibiltzen da, San Juanak baino 2 egun lehenago joaten enpresa hauetara esanez, estanpatu izkidazu 17 kamiseta. Zu estanpatuko zaitut. 18. 18, Barkatu Maitane. 18, Maitane. Julenek etxe azpian dauka kamiseta egiteko lekua. Bai. Hantxe junda, ingutzako denontzako, Julen. Antxe, ikusten da, Tolosako jendea, kuadrilla eguna gerturatu alan, kamiseta bila, eta aurrera, eta atzera, eta atzera, eta aurrera, eta... Bueno, maite dut egin jarraituz, zeinen da hurrengoa? Bai, ni. Eneko Koldo. zein da... Bueno, ba, nere maite duta da, kanpoan bakizue orain berua egiten zo zer, ezta? Bai, Bai, ez dakit, ez dit inorrek esan. Kontuatu be, bai. Lehenengo aldia entzuten duna. Re Dios, oi gerra emate zuena. Bueno, ba, nere maite duta da, kanpoan beroa egiteunen toki itxi batea sartzea eta han preskura nabaritzea. Oh. Hoi da, Oh. maite duta ikaragarria. Da, izan daiteke, sartzen zarela denda batera edo izan daiteke eraikinetan, ezkaratzean, hor portalean baita, sekulako frexo egiten duenean, bai, ados nago Eneko. Bai, hemen ez, Hemen berua egitegu egia esan. Bai. Bueno, gehientzen ondo, eh? Piztuta daukagu kalefazioa. Bai, hori ere egia da. Piztuta dago? Bai. Bai, hauek gradutan. Baina funtzionatzen ari da. Ez, zer gehiago. Ez dakit. Hori da. Ez, baina makina bera piztuta dago. Ah, claro. Ba, izena du termostatoa. Eta dauka zentzu bat. Eta da, 5 egun barru euria egiten duenean, eta zu iristen zaren, eske ze hotza egiten duen, eske nik hotz honekin ezin dut. Horrek, Bida, barkatu. hau 20 gradutara Iñigo ukitzea. Asensio Elurbide, urte guztia pasatzen duzu, jode, eske ez du euria egingo, euria ez badu egiten, errekak ez dute gora egingo, eta ez dago ura piraguan ibiltzeko. Ba, aizu, zuk horixe egiten duzun bezala, nik Ez, barkatu. bero honekin ere esan behar dut Ez jasanezina dela. ez zara egia esaten ari. Nik hori esaten dut, zuek etortzen zaretenean negar batean, aste guztia euria egiten darama, eta nik esaten dizuet gezurra, aste hontatik euria egin du denboraren 3%an, eta errekak dauka ur gutxiago 5. egun honetan lehenengoan baino, beraz, euririk ez du egin, ze bestela euria egiten badu errekak gora egiten du, eta ari zarete hemen kejaka, baina euria berez ez du ari. Egin du goizean 10 minutu, arratsaldean beste 20 minutu, eta xirimiri ziztrin bat iluntzean. Zate, pixka bat agoniaz. Zein da zure maite dut hau, Juri? Ez daukat maite dut. Netaz aparte. Ez daukat maite dutik. Bai, badaukat. Atzo erori zitzaidan edredoia, ba, esan nuen, bero honekin behintzat arropa garbitu eta lehortuko zait azkar batean. Eta orduan, ba, edredoia garbitu nuen eta jarri nuen zintzilik, ba, eguerdi partean eta zintzilik balkoitik. Eta lana bukatu zenean, joan nintzen etxera, atera nintzen balkoira, ez zegoen edredoia. Ez zegoen. Eta esan nuen, gainera lagun batekin ari nintzen telefonoz hizketan. Eta esan nuen, Irati, ez dago edredoia, eta esan ziten, lapurtu egin dizute? Eta ni, ba, ez dakit, bai, osea, iristeko, ez dakit, balkoia oso altu dago, edredoia hartzeko, eta esan nuen, baina, zego eta bera begiratu nuen, eta ez zegoen, eta portalean ere ez zegoen, eta badakizue non zegoen, taberna batean. Kontua da, erori egin zela, ba, pintza gutxiegi jarri nizion, eta erori egin zen, eta ba, nere etxe azpian terrazatxo batzuk daude, eta eskerrak, ba, taberna bateko jabeak esan zuen, edredoi hau norbaitena izango da, ba, eta hantxe zeukan gordeta tabernan, eta esan behar dut hori ere badela, komunitatea egitea, eta auzoa egitea, eta eskerrik asko nere auzoko tabernei edredoia gordetzeagatik, nahiz eta gero gauetan batzuetan pasa egiten zarete musikarekin. Nik maite dut pentsatzen nere kuadrillako kamiseta sortu zenean, Eneko Noa eta Xabik ez zutela adinik, parrandara ateratzeko. Nolakoa da? Nere kuadrillakoek esan didate, uste dut 2020, barkatu, 2012koa dela, gure azken kamiseta. Parrandan dantzatzeko moduan genuen. Nolakoa da? Ba, haizea, 2012 egongo zinen, ez? Sartzen dituen 10 urte. Ba, haizea. Ez, nik 8. Ez gain zarrak, eh? Oh, hain zarrak. 2012 zenbat urte zenituzten? Xabi, 2012an. Claro, eske 14 urte pasa dira, 9, 8, 9 urte. 2012an hauek ziren zu parrandara atera eta inguruan petarda botatzen zebiltzan ume zapoak. Belarrondoko merezi zuen horietakoak, eh? Horietakoak, horietakoak. Baina ez, guraso jatorra dauzkate eta, orduan, ez zituzten botako. Bale, bale. Osea, askotan, petarda botatzen duen umearen belarrondokoa ez da umearentzat, eh? Bai, Ez, noski, hoi egia, noski. hoi egia. Jo, ojo. Gure dogmen gustu saminak ito- Hemen informazio gehiago, 2011an Martiniko logoaren antza zuen hori erabili genuen. Eta ja gero iritsi zen bestea. Eta zein da bestea, nolakoa da? Orduan, orain daukazuena 2012koa da. Bai. Hala dirudi, 2011an Martinikoa eta hor, oraingoa nik esperantza 2012 13 diote. Eta argazki bat beharko nuke, bigarren kafeko entzulei erakusteko. Eta nere galdera, gustoa zaudete gaur egun, oia da. Ez gustoa ez, erabili duzute urte hauetan. Bai. Nik kamiseta gustatzen zait, gainera nere, uste dut lagun Pituk Anderrek egin zuela, Julen Goikoetxe Orbegozok entrevistatzeko desira duen, gure ingeniero aeronautiko hori. Jubilatu egin Hark zait. egin zuela diseinua. Galdera. Erabiltzen duzue? Ah, iristen Kuadrillan denean kuadrilla egunean. eguna Ja, hoi da, janzten Bai, beti egoten da norbait, jo, eske ez dut topatu. Urtero gutxiago Bueno, gaukate Igual ja kamiseta. has gaitezke, kamiseta topatzen. Baina badu meritoa denei oraindik ondo egokitzea kamiseta, eh? A ber. Ui, ui, Ez. ondo. Ah, egokitzea taila esan duzu. Baina logoa da berdina, baina kamiseta aldatzen joan zeate. Ez. Ez. Baina beti hau baten bat, gorputza aldatzeula, sorbalda zabaldu, asko. Bai, fuertetu edo argaldu edo danakoa. Bai, esan bueno, lasai. a ber, gu gea katxalote batzuk, zentzu denetan. Eta horrek esan nahi du, kamiseta pixkat zabal, edo pixkat estu baldin badago ere, ba, tira aurrera. Ez gara hala espezialito jartzen uste dut. Hau beti, nik egiten dutena, taila handiago hartu, Eta hobeto handi eduki txiki baino. Bueno, hori ere egia da, hori ere egia da. Ba, aizue, kuadrillan egunak alde batera utzita, eta ba, orain dela 15 urteko gure kamiseta, ostra, 14 urte dauzka, eh. Ez pixkat igual lotxa matauta guztie. Boa, bihar ekarriko dut erratira. Bihar ekarriko dizuet ikus dezazuen. Ja, zulok ta dena dauzka horrek. Ez, ba, bira, kamiseta onak dira, ze gero beste asko segiton zulatzen zaizkit gerrikoaren inguru hortan, eta bi zulotxo agertzen dira. Eta hauek eutsi egiten diote eta nola. Así que Bueno, ba, esperantza daukatu orduan, nereak 14 urte irautzeko. Egon nahi Ez ez dute aguantatzen ez da izenakin, kuadrillako izenakin. Ja. Hola. Gaizki, entzuleok, ba, Xabi, Noa eta Eneko, zera, antzarrak perratzera bidaliko ditugu, eta Ah, bueno, ados. eta Julen Goikoetxe Orbegozorekin, bueno, pelota giroan murgilduko gara. Oso ondo. Venga, hirukote, agur, agur. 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 Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Galduta irabazi, irabazi galdu, bataren bila eta bestea azaldu. Onenak ere hortik ez daudela salbu, gogoan izatea komeniko zaigu. Tarteka jolastea. Igandean jokatuko da lehen mailako buruz buruko pelota txapelketako finala. Iñaki Artola alegiarra eta Dario Gomez Gasteizen bizi den errioxarra izango dira nor baino nor Iruñeko Nafarroa Arenako kantxan. Gertatzen dena gertatzen dela, txapeldun berri bat batuko da askoren ustez pelotako txapelik preziatuena duten pelotarien zerrendara. Beharra dago. Ekartzen duen arren bat. Hitz egin genezake Artolak eta Dariok txapelketa honetan izan duten ibiliaz, aztertu ditzakegu beraien jokatzeko estiloak edo aritu gaitezke batak besteari min non egingo ote diokenaren inguruan. Baina hori kiroletako lankideei utziko diegu eta guk finalari beste alde batetik begiratu nahi diogu. Entzuleen artean izango da final horietakoren batera joateko aukera izan duenik. Eta pilotariren bat ingurukoa baldin badute, jakin ere, jakingo dute herri bakoitzean ze zalaparta sortzen den finalaren bueltan. Sarrerak direla, autobusak, afariak, kamisetak, horri heldu nahi diegu gaurkoan eta alegian ibili gara galdezka, ea Artolaren inguruan zenbaterainoko mugimendua sortzen ote den jakin nahian. Nire atetik, ea helgintezken horko kaletik, azken taberna itxi aurretik. Sarrerei buruz hitz egiten hasiko gara. Final guztietarako sarrera salmenta orokorra finalera nor iritsiko den jakin aurretik jartzen da martxan eta edonork erosi ditzake sarrera horiek. Esate baterako, aurtengo buruz buruko finalerako sarrerak apirilaren 30ean jarri ziren salgai eta finala ze pelotarik jokatuko zuten maiatzaren 16an eta 17an jakin genuen. 16an Iñaki Artolak Unai Laso kanporatu zuen eta 17an Dariok gauza bera egin zuen Iker Larrazabalekin. Orduan jartzen da makinaria martxan finalisten inguruan. Erak egoki pausatzea besterik. Enpresek sarrera kopuru zehatz bat izaten dute pilotari bakoitzarentzat. Pilotariek eurek izaten dute nahikoa lan finala ahalik eta ondoen prestatzearekin eta hor agertzen dira finalaren bueltako B alde horren kudeaketaz arduratzen diren lagun, gertuko eta antzekoak. Iñaki Artolaren kasuan bere inguruko lagun talde batek eta Intxurre pelota eskolako kideek kudeatzen dute hori guztia. Sarreren kudeaketaz Andoni Otegik eman dizkigu hainbat argibide. Sarreren kudeaketarako bidelaguna aldatu du eta akaso gure entzulei ere ezaguna egingo zaie hurrengo audio kortean entzungo dugun izenetako bat. Bueno, Lason kontra Hain ondo irabazita <laughs> sailkatu zan Artola finaleako. Eta bueno, aurreko bi finaletan Iker Iriarteren laguntzaz jardun nintzen sarreran kudeaketa hortan. Eta bueno, ba, orain Ikerrek lana atera zaio, Perua joan behar izan du, eta bueno, ba partidua bukatuta seitun, ba, Imanol horren etorri zitzaiten, ba, bea prest zegoela lan horri ekiteko, eta bueno, ba, nik nola esperientzie nola neuken aurreko finaletan, ba, bueno, bion arten egingo genula, eta bueno, holaxe hasi ginen. Kudeaketarako irizpide batzuk jarraitzen dituzte eta horiek Iñaki Artolarekin berarekin zehaztu dituzte. Garrantzitsua da irizpide horiek garbi izatea, are gehiago kasu honetan bezala, eskaera handia izan denean. Bai, enpresak sarrera kopuru bat ematen du, kasu hontan 170 sarrera inguru zien. Eta, bueno, ba, irizpidetan, bueno, nik Iñakiri beai galdetu nion, nola nahi dun, zein beak zein jutea nahiko luken, partidu hortara, eta, bueno, ba, logikoa dan bezala, ba, lehenbizi familia eta gero kuadrilla, eta gero nahi izaten du, ba, txapel hortara heltzeko, lan handia nola dagon, ba, bai ibilbidean, lagundu dien jendea. Ba, fisio diela, coaching lanak, eta horrelako jendea nahi izaten du. Eta, bueno, ba, gero antolatu behar izatea, eskaera handi eduki dugu, egia esan, iganden ja, eskaera handienekin, ja oraindiken ez genekiun astelehen arte, zenbat sarrera emango zizkiguen, eta bueno, ba, <laughs> eskaera kopurue gainditu indune batzutan, eta bueno, ba, hor kudeatzen, ba, lan pixkat izan dugu. Andonik aipatu bezala, sarrera kopuru jakin bat ematen dio enpresak pilotari bakoitzari. Hori bai, sarrera eskatzen duenak ez du jakiten une horretan bertan sarreraren prezioa edo kokalekua. Hor izaten dute buruhausteren bat edo beste kudeaketan dihardutenek. 170 bat sarrera, eman ditu enpresak, eta bueno, ba, lehen esan da bezala, igandeako ja eskaera handia geneken, astelehena iristeko, astelehenen esan zigun enpresak, zenbat sarrera eta, bueno, sarrerak, prezio ezberdinetako daude, ez dago, denak toki beren jartzeik. 72 eurotik 145 euroa banatzen die, eta bueno, ba, normala dan bezala, ba, denak, nahi deu, leku honen, merke eta egotea, baina hori, ezinezkoa da, eta bueno, ba, prezioen aldetik eta batzutan, ba, merkeko lekuan, ja lekurik ez, eta, bueno, ba, esate diozu, eskaera egin diozu nahi, ba, hola eta hola, ba, lekurik ez dagoela hor, eta garestiago izango liezkela sarrerak, eta batzuk, bueno, batzuk, aurre esate dizue, beste batzuk, atzea iteue, eta, bueno, ba, bai, merkeik ez dago ezer ere, sarrerak, garesti daude, baina, bueno, hoi kudeatzeko, pixkat, zailtasun batzuk izan ditugu bai hortan. Bi Bi finalen ostean esperientzia apur bat bildu dute eta ondo funtzionatu dien sistema berriz erabiltzen ari dira. Horrelaxe funtzionatzen du. Sistema aurreko urtekon oso antzekoa da, bakarrik, bueno, aurreko urten binakako finalea iritsi zanen dena zan berrie, ez geneuken ideaike, pentsatu genon, bueno, <laughs> Amezketan halako esperientzi eta Amezketa joan beharko deula galdetzea, <laughs> nola kudeatzean, edo final baten aurreko egun horiek, edo zea, baina, bueno, <laughs> hoi atea zan tema hoi, baina, bueno, moldatu ginen, nik uste, ba, bueno, pixkat, Excel bat ikezu, ez, sarrera prezio bakoitzakin banatuta, eta aurreko urten egin genituen, izenak banan-banan jarri genituen, eta bigarren finalen, buruz buruko finala Bilbon jokatu zan, eta Areako, sarrerak partiduz aurrez hartuta joan behar zan. Ba, finalan aurreko ostegunen Beotibarren takilan, banatzen zituen, eta han sarrerak hartzeko esan ziguen taldeka egin behar zala. Ba, adibidez, kuadrilla baten izen bat jarri eta haren izenean, hainbeste sarrera. Eta bueno, lehen urten, dena nola berri ezan, ba, aitu ginen, hola grupoka egin beharren, aitu ginen izenak banan-banan jartzen, leku bakoitzen. Eta bueno, horrek, lan asko eman zigun. Gero ikusi genuen, ba hoxe, taldeka arduradun bat jarri eta arek esaten baigu zenbat sarrera ditun, ba askoz erresagoa dala. Hoi kudeatzeko garaien, da, bueno, ba, aurten ja zuzenen, holaxe egin dugu. Arduradun bat jarri, kuadrilla bakoitzetik eta, bueno, ba, bere izenen dauden sarrerak, hainbeste eta hola, ba, erresago da, organizatzeko garaien. Eta, bueno, sarrerak, egunen bertan, Nafarroa Arenako takilan hartu behar ditu bakoitzak, kuadrillan izena eman eta, ba, no, ba, bere izenean dauden sarrerak, ba, momentun bertan, ordaintzen die. Erramu koroen zain ez gara inoiz egon, baina zerran guri zer den txar eta zer on. Estatuak eskalen. Entzun berri dugun bezala, kuadrilla bakoitzean konplize bana izatea ere ondo etortzen zaie antolakuntza honetan dihardutenei. Eta kasu honetan gertatu den moduan, ezezkoren bat ematea ere tokatu zaie, gustuko gauza ez den arren. Bai, bueno, lehen pixkat esan duten modun, taldeka, kuadrillaka egin ezkeo, ba, erresago organizatzea, eta, bueno, ba, ta, kuadrilla bakoitzen izen bat jarri, eta hoxe, abisatzeko garaien, ba, kuadrillako, ba, hoxe, arduraduna deituko jau, ba, arduradun horri, helarazten zaio, sarrera nun da nola hartu behar ditun, da, ba, bueno, hola moldatu bea, eta bueno, ba, izan ditugu hor, ba, ezezkoa esan beharrekoak izan ditugu, zergatiken, denak, ezin sartu, leku beren eta prezio berdinen, eta bueno, ba, hor beti inoi ez zaio gustatzen ezezkoa esatea, eta baina, bueno, batzuk, esate izue, ba, bueno, nei, zea hor, merke xamarren jarriak, eta, bueno, ba, bestela ezin baldin bada, ba, ahal dana, ez? Batzuk, ba, baloratzeu, ez, horratzen daun lana, eta, bueno, beste batzuei, ba, geixo kostatzen zaie, ez. Eta lan hori baloratzea ba asko eskertzen dugu. Nola bizi du norberak horrelako lan batek suposatzen duen ardura? Bai, nik uste kasi hiru finaletan berdintxue gertatu zaigula. Aurreneko 3 egunak izaten die eromena, deituko diot. Batzuk lanea igual jun behazu, baino mobile mezu pil bat jasotzen dituzu, nik sarrera bat, nik bestea, eta, bueno, lan dexente emateu, aurreneko 3 egunek oso kritikok izaten die, gero handik aurrea ja, pixka lasaitzen haste zea, baino, bueno, bai, aurreneko 3 egunetan behintzat, ez da egoten finalan pentsatzeko denboraik ez da, eta askotan aitzen gea esaten gainea, gu, bai, hola, urduritasuna eta zea, eta estres moduko bat sortzen da hor 3 egun horitan, eta esatezu, bueno, hemen importantena finala jokatzea, hemen importantena Iñaki da, beste guztiek, ono, baino, eta bueno, bai, pixkate egun horitan ahaztu eta beno, egiten zaigu. Gauza bat aurreko lan guzti hori da, baina igandean bertan lasai egongo al da Andoni sarreren banaketa amaitu bitartean? Bueno, igandea egun handi bat esperoet. Egun osoko egitaraue, 11etan ateako ye 3 autobus eta arratsalden beste bat. Eta, bueno, lehenbizi Iruñara joan, han zerbait jan, zerbait edan, pixkat, Darioren jarraitzaileekin ere juntatuko gehala iruditzen zait. Eta, bueno, urduritasunez egongo naiz. Eta bai, sarrerak die frontoian bertan takilan hartu behar ditu, bakoitzak bere arduraduna dun izenarekin. Eta bai, han arazoren bat edo egongo balitzeke, bai, kulpable sentituko nitzake, nik, arazok, neure gaina hartze ditut askotan, eta pixkat, hori kudeatzen ere ikasi nahiko nuke, baino, denak ezaguna dienen, ez da hain erresa, eta baina, bueno, espero dut dena ondo ateratzea, dena gustoa, izatea eta final handi bat ikustea. Eta bukatzeko, Andoniri iganderako pronostiko bat ere eskatu diogu. 22-19, Iñaki alde. Hau partola jango eskiu! Hori beraz, sarrerei dagokienean, baina kontuan hartu beharreko beste puntuetako bat, finalerako joan etorria nola egitearena izaten da. Alegian autobusak antolatu izan dira Iñaki Artolak azken urtebete pasatxoan jokatu dituen finaletarako. Hainbatek, Andonik aipatu bezala, goizetik egun pasa egiteko asmoa izaten dute, baina badira partidarako lasai-lasai joateak gustatzen zaienak ere. Beraz, denentzako aukera jartzen da eta izena ematen duen jende kopuruarentzat beharrezkoak diren autobusak jartzen dira. Igandeari begira, goizean 3 autobus aterako dira Lehiatik eta arratsaldean bat. Itzulera denek elkarrekin partidaren ostean. Izan ere, eguna ez da finalistetako bat 22ra iristen denean amaitzen. Alegian oraindik ez dute Iñaki Artola lehen mailako txapel batekin herrira itzultzen ikusi. Dena den, bai iazko binakakoan eta buruz burukoan ere herritarren babesa eta aitortza jaso zuen alegiarrak herrira iritsitakoan. Eta ondoren afaritarako ere elkartu izan dira pilotalekuan. Gaurkoa da, afari horretarako txartelak erosteko azken eguna eta atzo arratsaldean galdetu genuenean, kopuru zehatzen berririk ez zuten, baina martxa oso onean zihoala esan ziguten. Beraz, Galdu edo irabazi, zerbait ospatuko dute, oraingoan ere alegian eta ondo bidean, Ezcaray aldean ere antzeko gauzak egingo dituztela pentsatzen dugu. Eta noski, pilotalekura joan edo ez, finaleko egunerako ere zaleek dagokien koloreko kamiseta nahi izaten dute. Orain arteko bi finalak urdinez jokatu ditu Artolak, baina igandean gorriz ariko da. Bada, buruari buelta gehiegi eman gabe jarri ziren martxan Intxurre Pelota Eskola eta Garaiko Produkzio Korporatiboko kideak. Alegian bertan kokatuta dago Garaiko eta bertako arduradun den Mikel Garaikoetxeak kontatu dizkigu prozesuaren xehetasunak. Ba, prozesuak hiru atal dauzka, hiru zatitan banatzen dugu. Lehenengo eskaera, eskaera hau egiteko garaian noski, guk ez dakigu ze kopurutan egingo dugu lan, orduan, zerrenda bat irekitzen da, zerrenda hori zabalduko dala, berri ematen da, bai gure sare sozialen bidez, eta udalaren sare sozialen bidez, eta saiatzen gea, herritar gehienei guk egindako irudi bat banatzen, beraiek beraien kontaktuen artean, ahal dan gehiena banatzeko, eta ahal dan jende gehienai iristeko. Orduan jendeak hori dakinen, gure tailerretikan pasa da, edo pasatzen da, edo iragarkian jarri ditugun WhatsApp eta WhatsApp edo zenbaki batera edo korreo helbide batera bidaliz, pasatzen dizkigute beraien eskaerak. Ordainketa tailerren egiten dute edo transferentzi bidez. Hori izaten da eskaeran lehenengo zatia. Eskaera horri ematen diogu epe bat, kasu hontan izan dela ostirala gauerdi arte, eta guain hasten da bigarrengo zatia dala, kamisetak, martxan, prozesua martxan jartzea, esan nahi dut, serigrafia prozesua martxan jartzea. Kasu hontan, hitz egin da gendun hornitzailearekin eta transportistarekin, ze kamiseta mota nahi genduen, eskaera egiteko ja muestra batzuk ekarri genituen. Orduan, eskaera egiten da almazenei eta ahal dan azkarrena, iritsi behar zaizkigu, serigrafia egiten hasteko. Eta hirugarrengo atala izango litzake, han banaketa. Banaketa hortan, eskaerak egiteko garaien jendeak jarri duen, kontaktuaren izenean prestatzen dugu, poltsa paketetxo bat, bakoitzaren izena eta bakoitzak eskatutako kamiseta kopuruarekin. Eta orduan banaketa hori, behin, antolatu ditugula eskaera guztiak, banaketa egingo da, ostiral atxaldean, kasu hontan, Alegiako plazan, eta jende guztiak, 4:00 zortzita pasa beharko du bakoitzak bere eskaera jasotzera. Aipatu bezala, Artolaren kasuan ez da lehen finala izango. Agian pentsa daiteke lehenengoak sortu zuela zalaparta gehien kamiseta eskaeraren inguruan. Testuingurua jartze aldera, Alegiak 1700 biztanle inguru ditu. Baina entzun ondo Mikelek zenbakien inguruan kontatu diguna. Aurreko urtean, bi final izan ziren, lehenengoa binakakoa eta ondoren banakakoa. Orduan lehenengo eskaera binakako finalerako prestatu zen eta orduan 400 eta piko ez zian 500 kamisetara iritsi. Baina ondoren banakako finalera iritsi zan eta claro, binakako finalerako kamiseta lortu ez zuen jendea, orduan banakakorako ere, saiatu zan. Guztira 600 da luze, ez dakit, ez zan 700 kamisetara iritsi. Hori aurreko urtean. Eta aurten, erregistro guztiak hautsi ditugu. Ez dakit, guantxe kopuru zehatza, ez naiz goatzen, baino 875 inguru izango dira. Ni uste dut, kasu hontan, herriko jendea bai, baina herritik kanpoko jendeak ere eskaera dexente egin du. Ez genuen espero. Egia esan nik espero nuen kopurua antzeko izatea, baina bueno, kasu hontan aurreko urteko Kopuruakin aldeatuta edo konparatuta, ba hori, 200 bat gehiago dira. Eta Mikel, hainbeste kamisetaren artean, eskaera kurioso edo bitxikeriaren bat bai? Bueno, bitxikeri bezala. Igual ez da hain bitxikeria, ze gurasoak hemen bizi dituzte, baino eskaera Estatu Batuetatik iritsi da, Los Angeles hiritiken. Gurasoen bitartez eskatu dituzte kamiseta batzuk. Eta ni uste dut bestela gehiena probintzikoa direla, eta hola datu berezi bezala edo Mallorcatiken datorren pertsona bat, finalera datorrela, artolazalea, eta bere hemen, ba, uste tolosarra dala bere ezagunen bat, haren bitartez kamiseta bat eskatu du. Ilusioa, gogoa, horrelako hitzak darabiltzate aleian eta Ezcaray aldean ere antzeko ibiliko dira, baina horrelako lan bat egiteak ardura puntu bat ere suposatzen ote duen galdetu diogu Mikel Garaikoetxeari. Beida, ba, egia esan, aurreko urteko eskaeran, ez genekin ze lanetan sartzen ari ginen. Ze lana egitea, serigrafia egitea kopurua, eta azkenen 100 egin, 500 egin, 1000 egin, lana da, antolaketa pixkat, suposatzen du, eta, bueno, ateratzen da. Kasu hontan gehiago da eskaera, jendea banan-banan, gure tailerretik pasa, kamiseta bakoitzak eskatzen dituen kamiseta kopurua ondo apuntatu, batek aldatu iten dula, besteak kendu iten dula, batek gehitu, azkenen, enredu handi xamarra. Orduan responsabilitate puntu bat bada, egia esan bada. Eta ardura sortzen du. Ardura sortzen du, eta egia esan, bueltak emanez, ni oraintxe bertan, ba, igual beharko nukena, baino lo pixka gutxi egiten ari naiz. Baina bai egia da ere, aste hau gorra izango dala, baina gero jendeak eskertu egiten du. Ez denak, jendea denetiken dago, baino jendeak egindako lana eskertu egiten du, eta askotan horrekin geatzea hobea da, sortutako gorabeherak baino. Orduan, bai, azkenen Iñakik, denok asko maite dugu, eta horixe, ez, gogoa jartzen diogu, beldur pixkat ere badeu, beti bezala, baina, bueno, ni uste dut, denon laguntzakin, ba, gauzak ondo ateako dila. Banaketa egun bakarra, ordutegi zehatz eta mugatuarekin, ostiral arratsaldean banaketa amaitzean etorriko da barealdia? Ba, dena ondo ateatzen baldin bada behintzat, lasaitu beharra. Lasaitu beharra, ze lehen esan bezala, ba, responsabilitate puntu bat badauka. Azkenen, jendeak bakoitzak bere ikusten du, baina, zerrenda guztia kontutan hartuta ia 200 eskaera dia. Orduan, eskaera batzuk kamiseta bakarrekoak dira eta badaude eskaerak 30 kamiseta edo gehiagokok. Orduan, badauka bere lana, badauka bere ardura, eta dena banatuta gero arnas hartuko deu, arnasakin batea zeozer gehiago hartuko deula uste dut, eta hoixe, gero ja ondoren disfrutatzea besterik ez da geratzen. Ostirala pasako da, baina igandea ere iritsiko da. Nola biziko du Mikel Garaikoetxea pilotazaleak igandeko eguna? Ba, ni bai, ni pertsonalki urduri. Pelotazalea naiz, asko jarraitzen dut, bai, Iñaki eta bere partiduak, eta bai Iñakirenak ez dienak. Eta Iñakirekin, hori, oso pertsona gertukoa daukeu, bueno, etxean, beste kontu batzuengatikan, baino, ba hori, etxen asko maite deu, eta egia da, ni Iñakirekin asko sufritzetela. Eta seguraski ez dut partiduik ikusiko. Kalen ibiliko naiz, bueltak ibiliko naiz, baina posible da partiduik ez ikustea. Así que, bueno, a ber, nola ateatzen dan, eta disfrutatzea daukagun, eta gizon honek ja, poz bat, pozak asko eman dizkigu, baina ja merezitako poz bat, jasotzen dun. Partidurik ikusiko ez badu ere, pronostiko bat eskatu diogu Mikeli, eta entzun ondo esan diguna. Ba, pronostikoa ematea, ba, beida, nik hemen herrin egiten dan porra baten galtzea jarriet. Eta zeatik oso erresa da. Urten zehar Iñakiren partidutan beti irabaztea jarri izan diotenen galdu egin du. Eta Peñan kontra jokatu zunen aurten, esan nien, ba, honek guain zorratuko zien, eta igual kontrako egingo dit, pentsatu nun. Behintzat dirue beste era bate irabazi dezakegu lanen, eta esan nun, bueno, a ber, ilusioa behintzat, a ber, dirun kontra ze egiten dun, eta galtzea jarri nun, eta Peñak, eta ba, Iñakik irabazi, partidu buelta eman da. Hurrengo partida esan nun, a ber, honek funtzionatzen dun, eta berriro berdina egin nun, Zabalan alde jokatu nun, eta beida, Iñakik irabazi, eta aurrekoan ere, Lason kontra jokatu nun, eta Iñakik irabazi, osea que nere pronostikoak egia esan ez dakit asko balio duten, baino porra hortan berriro Darion alde ingoet, eta Iñakik irabaztea nahiko nuke, tante bat berdin zeitela. Irabazita de, batzutan erresa dalako eta beste batzutan sufrituta dalako, irabazten danen beti dao poza. Ba, ikusiko dugu igandean zer gertatzen den, baina garbi dagoena da horrelako final batek ilusioa sortzen duela pilotarien inguruan. Eta dena esaten hasita, mundu trakets honetan horrelko heldulekuei heltzea inoiz baino garrantzitsuagoa den honetan, gozatu eta ospatu dezatela denek. Galdu ala irabazi. Irabazi ta galdu, galdu irabazi, bi aurpegiak txanpon berean doazi. Edozein alorretan nahi badugu hazi, horixe da erronka bitatik ikasi. Edozein alorretan nahi badugu hazi, horixe da erronka bitatik ikasi. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Entzule, goizeko 11:10. Segituan goaz aurrera, vanpiroen inguruan hitz egin behar dugu eta gurean izango ditugu segituan, Ategorrietan Fisterra, komikiaren sortzaileak eurak gurekin hemen bigarren kafean. Naiz Irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egun on, Euskal Herria. Goizeko 8ak eman berriak, egun on daizula. Egun on guztioi. Arratsaldeon. Arratsaldeko 8ak dira, ongi etorri Naiz Irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko bannerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer suerte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran, eta bai. Ba, ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldian entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztien ez du balio, kamionetan sartuta. Ez. Ilusio guzti denak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan, ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu Naiz Irratia zurekin. Egun on, ongi etorri Naiz Irratira. Egun on Peio, egun on entzule. Goizeko 6etan abiatzen du Naiz Irratiak informazioaren haria. Egunak dakarrenari begira eta aktualitateko protagonisten hitzekin. Onartu behar dute Euskal Herria nazio badela. Onartu behar dute nazio honek baduela hizkuntza bat euskara dena. Eta onartu behar dute nazioek baditugula eskubide politikoak. Eta hortik hasten da eraikitzen omen denek nahi dugun akordio zabal bat autogobernuaren inguruan, ez? Guk identitatea zaratago, mugaz gaindiko estrategiak ikusten ditugula gehiago aukera bat bezala zerbitzu publikoak adibidez, eskaintzeko. Osakidetza ikurra, kolore berak, baina ez dire osakidetza zerbitzu zuzenak. Enpresa hortako buruk hor lan egiten duten langileen lan baldintzak eskasak eta gure osakidetza gero eta ahulago. Eta badakigu bai, alderdi batzuetan berdin. Eta Ipar Euskal Herriaren egoera ez zela onartzen, baina ezkerrak nahi badu irabazi Ipar Euskal Herri hontan, gu gira lehen indarra EH Baikin, eta orduan bat egin behar dugu, bestela ez dugu lortuko. 2019an hauteskunde gau horretan nun entzun genuen agur Asiron famatu hura, hori gertatu eta dolua egin genuen asteburu batean, eta astelehenean hasi ginen lanean. Eta lana bai ala bai egin behar zen talde guztiekin PSN barne. Ekaina hastapenean ziren tendentziak indartuz doaziela, orokorki frantziar politika biziki polarizatzen ari dela, bi ekstremoen artean, eta erdian diren alderdiek, bereziki makronista alderdiek, beren sinesgarritasuna azken finean galdua dutela. Kultura politiko berria behar dugula, politika egiteko modu berriak behar ditugula, herrigintzan gauzak diferente egin behar ditugula, elkarlana ezinbestekoa dela. Politikaren ikuspegi tradizional edo murritz batekiko urruntasuna bai handitzen ari dela gazteen artean oro har, ez Euskal Herrian bakarrik, gure ikerketa Hego Euskal Herrian egin dugu, baina nolabait mendebaldeko kontu bat da, ez? Eguna jakin beharreko guztiekin abiatzeko informazioaren hariaren lehen edizioa astelehenetik ostiralera goizeko 6tatik 10etara. Naiz Irratia. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Keep calm and bigarren kafea. Eta danak gehienak joan dela zen, ez joan dela zen, ez joan dela zen, joan dela zen, joan dela zen, ez joan dela zen, joan dela zen. Pasaiako herritik dator. Askotan, historia liburu handietan agertzen diren gertakariak gogoratzen ditugu, baina badira gure inguruan gertatutako pasarte batzuk ia ahaztuta geratu direnak ere. Horietako bat da 1931ko Ategorrietako sarraskia. Eta hori berreskuratu nahi izan dute Ategorrietan Fisterra komikiarekin gure gaurko gonbidatuak. Egun on eta ongi etorri bigarren kafera Beñat Apalategi eta Lander Arbelaitz. Aupa, egun on. Kaixo, egun on. Bueno, ni pixka bat azaldu dut, ez, sarreran, Ategorrietako sarraskiaz hitz egiten duzuela komikian bertan, izenburuak ongi dioen bezala. Baina zuek azaldu pixka bat zer ikusiko dugu komikian bertan eta nola sortu zan komiki hau egiteko ideia? Bueno, komikia egiteko ideia sortu zen, duela dexente. Horren aipatu genuen, orain 85. urteurrena izango da bihar, hain zuzen, eta 80. urteurrenaren harira, pixka bat, zenbait mediotan atera ziren halako reportai batzuk, eta hor, pixka bat gaia, aurreko urteetan baino gehiago mugitzen hasi zen, ez? Eta pixka bat hor, horrek arra piztuta, handik denbora batetara, bota nien pixka bat, proposamena, lehenengo Landerri eta Markeli, komikitxo bat egiteko ideia, eta hori, azkenean tonto, duela 4 urte abiatu genuen ideia hau, ez? Bai, eta galdetu duzu ze topatuko duen irakurleak, eta aurkituko duena da Ategorrietan egun horretan zer gertatu zen, baina pixkat hori testuinguruan jartzeko, garai hartako Donostia, Pasaia nola zen, zein ziren gatazkak, nola bizi zen jendea, fikziozko historia bat asmatu dugu, baina fikzioaren bidez kontatzeko egitan gertatu zena, ez? Orduan, horixe. Egia da, urte asko pasa direla eta jendantzat igual agian, pasarte hau ez dela oso ezaguna, zuek zergatik, aukeratu duzue gai honei buruz hitz egitea? Hain zuzen horregatik, ez? Hasteko lehenik eta behin, oso ez ezaguna delako, ez? Behin eta berriro errepikatzen dugu. 20. mendean, gerra kontestu batetik kanpo izan zen langileen aurkako sarraskirik handiena da, eta hala ere, ja ez Euskal Herrian, baizik eta Donostian bertan ere inork gutxi, bueno, Donostian edo Pasaian bertan, ze claro, Donostian izan zen sarraskia, baino lan gatazka Pasaian kokatzen da, ez? Erabat ez ezaguna zen. Orduan, honek badauka helburu politiko bat esan dezakegu, dela pixka bat, memoria historikoaren lanketa bat, ez? Pixka bat, hori ezagutaraztea. Bai. Bai, nik uste dut hori dela. Gu geu ere Ni gogoratzen naiz lehenengo aldiz honen berri izan nunean ze gorputz gelditu zitzaidan, ez? En plan, guau, 7 pertsona hil zituzten hemen eta ez daki inork. Eta pixkat, ba, hori nolabait, ba, laguntzea zabaltzen, jendeak jakitea gure inguruan Donostiako iraganari buruz hitz egiten dugunean dena ez zala Belle Époque, denak ez ziela aristokratak, dena orain bezala gehiengoa langilea zala eta inkluso langile gatazkak zeudela, jende borrokalaria zela, injustiziak egin zirela, eta pixkat, ba, jendeari ematea helduleku horiek, produktu kultural batzuk prestatzea, ba, pixka, ba, kontzientzia sortzen laguntzeko. Bueno, eta gainera entzuten ari garen bezala, proiektua ez da bakarrik paperera mugatu, musikara eraman duzue. Komikeren batera, bueno, esan daiten bezala, vinilo bat atera duzue bi abestiekin, nondik sortu zen ideia hau, hau da, noiz esan zenuten, bueno, hau, goazen musikara ere eramatea komiki hau? Bueno, kontua agian nahiko sinplea da, musikazaleak gera eta pixka bat frikiak ere agian, eta orduan, ba, bueno, behin saltxa honetan sartuta, ba, esan genuen, jo, ba, ez, zergatik ez diogu soinu banda bat egingo komikiari, ez, ez da, hori ere ez da berria, esan izan dugu, ez dugu zertxo ere asmatu, pues, ikusi hori beste zenbait komikitan eta ikusi izan dugu, eta hortxe abiatu ginen, lehenengo, bueno, hasieraten ideia askoz ere ambiziosoagoa zela esan dezakegu, bueno, jarri nahi genituen, kantu gehiago, eta ez dakit ze, baina, bueno, azkenean bi abestira mugatu da. Lehenengo hartu genuen, hor badaukagu, komikiari sarrera ematen dion kapitulu baten, gallegozko poesia bat, eta poesia hori hartuta, lehenengo bota genien proposamena Niña Coyote eta Chico Tornado taldeei eta Bala talde galiziarrari, eta proposatu genien, poesia hori, oinarri hartuta, ba, bueno, kantu bat egin zezatela. Bi taldeek elkarlanean egin dute sekulako abesti hau, eta gero elkarlan hori ez da horretara mugatu, baizik eta, ba, oso gustora aritu dira lanean, eta orain, disko bat eta bira bat egingo dute elkarrekin, ez? Eta gero bigarren kantua, zera, Gailu eta Nakar taldeek egin dute, Beñat Gaztelumendiri eskatu genizkion bertso batzuk, eta bertso horiek hartuta, ba, bueno, sortu dute beste bigarren kantua. Eta oso kontentu emaitzarekin, ez? Esaten dugu, kantuak komikia baino hobea direla. Bueno, entzuten ari garen hau, Beñatek aipatu duen bezala, Abrazo derradeiro daukagu, Niña Coyote eta Chico Tornadorekin batera sortua. Honako hau zuk aipatu duzu Beñat oraintxe bertan, komikian aipatutako poema baten oinarrituta dagoela, ez da? Memorian alde, nolabaiteko emozionalago bat erakutsiz. Azkenen proiektua ez da soilik irakurtzen den zerbait, entzun ere egiten da, eta ni jakin nahiko nun, barkatu, zer ematen dio musikak, komikiak berak, ematen ez diguna, ez? Nik uste, bueno, ez esan. Bota, bota. Ez, bueno, osea, nik uste dut, proiektua, ba, bueno, osatu egiten duela, ez? Azken baten, ulertzen dugun bezala, komikiak memoria historikoa lantzeko tresna, oso interesgarria direla, kantuak zer esanik ez, ez? Agian gure herri honetan kantuena, askoz ere erabiliagoa izan da, baina horrek ere balio du horretarako, ez? Eta azken baten helburu hori betetzen nik uste dut kriston ekarpena egiten dutela. Jende batek ere esan digu, komikia ezagutu baino lehen kantuak ezagutu, ba, bai, sarraskiari buruzko kanturen bat, bai, argitaratu dute duela gutxi, ez? Nik uste dut, dala produktu ezberdin bat, Beñatek esan duen bezala osatzen duna, ez? Eta gure asmoa zan, nola gure gogoeta abiatzen zan Ategorrietako sarraskia ez dala gauza ezagun bat, eta jendeak ez duela ezagutzen, ba pixkat iruditeria sortzen laguntzea, ez? Hortara dator komikia, hortarako irudi, hortarako, guk ez daukagu bitartekorik filme bat egiteko edo dokumental bat egiteko, baina komiki bat bai, ez? Orduan, ba, komikian marraztu dezakezu nola izango zen tiroketa hori, nola zen garai hartako Donostia, eta orduan hori guztia sortu dugu, eta aldi berean kanta batzuk sortu ditugu, badakigulako, ba, kantuek bere bizi propioa eramaten dute, eta igual izan daiteke pertsona batek, pues, kantaren berri izatea, eta kantaren bidez kontzientzia hartzea zer gertatu zen, ez? Eta orduan, ba, da azkenean artefakto kultural ezberdin batzuk sortzea bere bidea egingo dutenak, eta denek dakatena helburu bera dala ezagutaraztea zer gertatu zen. Bueno, aipatu dudan bezala noski 1931ko pasartea izan da, jende askorentzat ezaguna izan daiteke. Zuen kasuan adibidez, noiz entzun zenuten lehen aldiz Ategorrietako sarraskiaren inguruan, eta nola izan zen lehenengo aldi hoi? Nik uste dut, ni arduratzen naiz Argian efemerideak idazteaz, eta ba, izan nuela duela 6 edo 7 urte. Ez dakit nola nonbait aurkitu nun, eta geratu nintzen harrituta. Hori gertatu zala eta hor datu base baten apuntatu nuen. Baina egia da, duela 5 urte, 90. urteurrenean, ba, ja Irutxuloko hitzak oso reportaje luze eta sakon bat atea zuen, historialari batzuekin hitz egiten, eta hor ja ez da dakizkizula lau datu, baizik eta ja testuinguru bat, ni batez ere ja hola mamitu eta ja pixkat sentitu kontrolatzen duzula zer gertatu zen, pues hori duela 5 urte edo izango zen. Bai, nik uste dut, gertatutakoaren berri izan lehenago, baino historia ezagutu, nik ere uste dut izan zela 90. urteurrenaren harira. Osea, jakin bai hor sarraski bat izan zela, 7 hildako izan zirela eta abar, baina pixka bat historia ezagutu, ze uste dut historia bera oso berezia dela, ez? Baditu ezaugarri batzuk oso, Errepublika garaian kokatzen da, bertan zeuden ideologia ezberdinak, anarkistak, komunistak, beraien arteko mugimendua, hori guztia ezagutu nuen, hori, 90. urteurrenetik aurrera. Ategorrietan Fisterra jarri diozue izenburu bezala, Fisterra, Finisterrae, nolabaiteko lotura dagoela irakurri nun nik, azaldu pixka bat hori nola da, nola sortu zen. Bueno, saiatu gera, lehenik eta behin gure artean hitz egiten genunean, ez, hau egin nahi genula, nahiko garbi genekan ez genuela egin nahi txosten bat, ez? Osea, ez zala txosten bat. Zer gertatu zen Ategorrietan 1931an, ez? Gehiago nahi zula izan, ba, produktu literario bat, edo, bueno, bere beste ezaugarri batzuk zituena. Orduan, izenburu aukeratzeakoan ere, nahi genuen ere, pues, holako izenburu bat jarri. Eta Fisterrak erreferentzia egiten dio, garai hartan, maiatzaren, duela 95 urte, maiatzaren 1ean, greban hasi ziren Pasaiako arrantzaleak, eta, pues, Pasaiako portua blokeatu zuten, nolabait esan. Eta kakoak hasi ziren juten Galiziara, arrantzaleak ekartzeko lanera, ez, eskirolarena egiteko, baina engainatuta. Orduan, ba, jende asko ekarri zuten, lehenago ere bai Trintxerpen eta Galiziar asko bizi zen, eh? Honea etortzen ziren itsasoko lanak egitera. Eta kontua da, etorri zirenean hauek, aipatzen ari garen testuinguru honetan, konturatu zirela, engainatuta ekarri zituztela, eta galiziar askok zuzenean, buelta egin zuten, eta beste askok borrokarekin bat egin zuten. Hori nabarmentzeko moduko zerbait iruditzen zaigula, eh? Osea, imaginatu zu zatozela Galiziatik, eta konturatzen zea berez lanera zatoz, eta konturatzen zea lan gatazka baten erdian sartu zaituztela, eta nola kokatu zirela langileen alde, ez? Asko zirelako anarkistak, eta bar. Eta gainera zer, eta handik pare bat astetara hil zituzten horietako batzuk. Osea, imaginatu ze drama, ez? Eta orduan Finisterra, lurraren amaiera, euskeraz da Fisterra, horrengatik jarri genuen, ba, Ategorri eta Fisterra erreferentzia egiten dio Galiziako leku horri, lurraren amaierari, pixkat, hortik dijoa izenburua. Nik uste dut esanguratsua ere badela, 7 hildakoetatik gehiengoa galiziarrak zirela. Eta horrek zer pentsatua eman behar digu, ez? Eta ez hori bakarrik, hain zuzen, hor kontatu, Lander kontatu duen historia izan zen, Jose Nobori gertatu zitzaiona. Proiektuaren hasieran gu bildu ginen Cristina Noborekin, Cristina Nobo da, Jose Nobo Galizia, Ategorrietan eraildako langileetako baten iloba. Eta bere, pixka bat historia guztia abiatzen da ere, Cristinarekin izan genuen elkarrizketa horretatik, ez? Eta hor ere oso garbi geneukan, izenburuak ere erreferentzia egin behar ziola Galiziar herriari, ez? Komikia ondo ulertzeko beharrezko iruditzen zait pixka bat, denak testuingurun kokatzea, ez? Askori agian pixka bat urruti geratzen zaigunez, askotan historia oso urruneko zerbait balitz bezala ikusten dugu, baina kasu honetan, bertan gertatutako zerbait da, hemen bertan gertatuakoa. Pixka bat kontatu diguzue, azaldu diguzue zuen, nola izan zen 1931ko testuingurua nolakoa zen, bai Euskal Herrian, Donostin. Bueno, ba, ziren garai oso turbulentoak. Biharko egunez gertatu zen sarraskia, baino hori, sarraskia baino hilabete eta erdi lehenago Errepublika ezarri zen Espainiako estatuan, eta orduan, pues, ez dakit nola esan, imaginatu, orain Errepublika jarriko balitz nola egongo zen pilpilean politikoki, ez? Eta aldi berean ere pixka lehenago Rifeko gerrak eta bar, Euskal Herriko jende pila bat Pasaiatikan bidali zuten area eta han pila bat hildako egon ziren, eta garai horretan komunistak, anarkistak, abertzaleak, republikanoak, mugimendu politiko asko zeuden oso aktiboak beraien artean, Bazeuzkatenak ere beraien gatazkak, asko inkluso errepublikaren aldekoak ziren, baina beraien artean batzuk iraultza bilatzen zuten, beste batzuk denbora eman nahi zioten errepublikari. Orduan, ba, bueno, hor saltsa handia zekaten. Dokumentazio historiko horrek pisu asko izan du gidoia sortzerakoan edo askatasunez aritu zarete, hizkuntza aldetik ere ikusi dut titanoaren erabilera horrek eta pixkat garaiko hizkerara hurbildu nahi hori, ze puntutaraino erotu zarete horrekin eta ze puntutaraino askatasuna bilatu duzuen nolabait hau egiterakoan. Erotu garela guztiarekin. Bai, ez da. Ez? Baina bai, hor, nik uste lanketa, a ber, lehenagotik egin, pixkat egin dugun izan da, lehenagotik eginda bazegoen lanketa guztia, hartu eta hori guztia guk geuk ere landu, hemerotekari ere egurra eman diogu, batez ere Markel aritu da, lan horretan, eta pixkat ere saiatu gera hori islatzen, komikian zehar, ez? Hor gehitu ditugu, komikiaz gain, hau irakurtzen duenak hor topatuko ditu, ba, bueno, hor, prentsa iruzkin pilo bat, gero bukaeran gehitu ditu, ez genuen txosten bat egin nahi, Lander esan duen bezala, baino txostentxo batzuk ere eskatzen zizkigun lan honek, ez? Azalpen ba, osea, gauza batzuek azalpen sakonago bat merezi zutelako, eta orduan bukaera aldean, ba, gehitu ditugu, ba, bueno, pixka bat pertsonaien aurkezpenak, ba, bueno, hor, halako beste testutxo batzuk, ez? Mapa bat, ba, bueno, pixka gertakarien mapa kronologikoa, eta abar, eta, bai. Eta hizkuntzari dagokionez, ba, bai, saiatu horrekin ere pixkat burua puskatu dugu. Zeren ja ari ginenean gidoiarekin aurrera egiten hasi ginen, eta hauek nola hitz egiten zuten? Nola jarriko dugu? Euskera batuan hitz egingo dute? Baina orduan ez zegoen sortu euskera batua, eta orduan gipuzkeraz idatziko dugu, baina hori ere, jo, ze itxusia, ez? Eta ez dakit ze, eta bueno, hor gure Gure artean eztabaida. ibiltzen ginen eztabaida oso potenteekin. Eta azkenean, ba, erabaki genuen Koldo Izagirreren laguntza handia eduki genuen, gai honetan. Berak lagundu zigun, ba, ematen referentzia batzuk garai hartan euskeraz argitaratu ziren liburu batzuk hango hitzak, ekartzeko gure konversazioetara, eta badaude komikian, pues, duela 100 urte erabiltzen ziren euskerazko hitz batzuk. Eta gero, ba, saiatu gera, ba, narratzaileak hitz egiten dunean dena dago euskera batuan jarrita, baina hizkera, bokadilloetako hizkera da oso askea. Koldoren aholkularitzaz, ez? eta adibidez, ba, Zesandek, ba, igual dago idatzita Zesan, ez? Dena batera, Zesandek. Eta orduan, ba, dena da horrela, eta gallegozko zati batzuk nahita daude gallegoz utzita, poliziak edo hitz egiten duenean, erdaldunak hitz egiten zutenean, ba, igual hasieran jartzen du alto polizia, eta gero euskeraz jarraitzen du, baina horrekin irudikatzen da erderaz ari zirela, eta bueno, hor hizkuntzarekin eduki ditugu buruhauste dexente. Bueno, ez dugu aipatu, osea, barkatu, ez dugu ahaztu behar, lau sortzaile zaretela, komiki hau egin duzuenak, ez gaur, etortzeko aukerarik eduki ez duten arren, Malen Gainzarainek egin ditu liburuko ilustrazioak, eta zuekin batera Markel Ormazabalek, gidoia idatzi duzue, hiruen artean. Nola banatu duzue lan hau, noski, hainbesteren artean izan da, nola izan da elkarlan hau? Bueno, ba, ez da erresa izan, baino konbentzituta nago, taldean egiten diren lanen emaitza bakarka egiten direnena baino hobea dela, ez? Orduan, ba, bueno, pixka gure artean eduki ditugu 11 eztabaida, 11, bueno, imajinatu dezakezuten bezala, ba, hiru bururekin gidoi bat idaztean, ni pixka bat batez ere igual zentratuko naiz, gidoiari dagokionean, ez? Eta kostatu zaigu. Baina, bueno, nik uste dut, ba, bueno, nahiko naturalki atera zaigula gure artean ere, bakoitzak nik aurreko baten solasaldi baten esaten nuen, osea, uste dut jakin izan dugula bakoitzak beretik, ba, bueno, ahal zuen ekarpen hoberena egiten, ez? Elkar, egia da, konfiantza handia daukagun hiru lagun bagerala, harreman handia daukagu, elkar ondo ezagutzen dugu, eta orduan nik uste dut nahiko libreki, nik banekien ezer esan gabe Landerren indarguneak zeintzuk diren eta Landerrek ze ekarpen egingo zuen, berdina Markelekin, ez, orduan nik uste dut, nahiz eta ez, asko eztabaidatu dugun, nik uste dut, ba, bueno, oso ondo egin dugula, ez, oso ondo joan dela hori guztia. Bai, eta nik azpimarratu nahiko nuke, Malenek ze lan egin dun. Bera zetorren haur literaturatik, eta abentura honetan sartu zan, eta amaitu du 220 orriko komiki puska bat iten, nun sartu zenean oraindik gidoia ez zegoen amaituta. Orduan orduak eta orduak eta orduak sartu ditu, eta Uste dut oso lan ona egin duela Malenek. Akaso Malen eskirolaiek bezala engainatuta iritsi da proiektura, pentsatuz lanera zetorrela, baino ez morroi lanetan jarriko zenutela, ze hemen lan asko egitea egokitu zaio, eh? Bai, izugarrizko lana egin du. Bai, eta gero gu bezalako hiru buru xelebre aguantatzea ere ez dut uste lan erresa izango denik, eta xapo, bai. Bai, oso lan ona. Bueno, eta komikiaz hitz egiten ari garelaz, nik nahiko nun jakin baita zergatik aukeratu duzue, honako pasarte hau komiki formatun kontatzea, ez? Bai, a ber, nik uste dut, komiki, bueno, a ber, lehenik eta behin komiki ni, bueno, eta hirurok komikizaleak gera. Eta, bueno, agian komikiek badute, oraindik ere gaur egun eta gaur egun Euskal Herrian badute, ba, bueno, halako fama bat, ba, bueno, gaztetxoentzako produktu bat denarena edo, pixkanaka hori ere nik uste dut aldatzen ari dela, eta nik uste dut geroz eta komiki gehiago ditugula, ba, bueno, gai sozialak lantzen dituztenak, gai historikoak lantzen dituztenak, eta bueno, nik ere pixka bat hor aldarrikatu nahi dut komikigintza, ba hori, memoria historikoa lantzeko tresna benetan oso interesgarria dela, ez? Eta nik gogoratzen naiz, behin komikia hasi aurretik, David Zapienekin bildu ginen, bera Farmazia Beltzako kidea, eta berak esan zion, baina zergatik komiki bat, eta Markelek esan zion, ba ez dugulako sekula komikirik egin, eta esan zion, bueno, bai da, ba, agian ere sinpleagoa da, ez? Osea, eta ezin dugulako filme bat egin, bueno, fikziozkoa, bai. Oraindik. Hoi da, hoi da. Kostako da. Egun, aipatu duzue, fikziozko errealitate historikoa dela honako hau, ez? Benetako pertsonaiak eta fikziozkoak nahasketa bat ikus dezakegu hor bertan, baina noski, errealitatea desitxuratu gabe. Nola izan da, zara izan da benetako gertaera eta fikziozkoen arteko oreka bat bilatzea? Nere ustez ez. Bagenekin zer bai edo bai sartu behar zan, ez? Orduan, Ategorrietako sarraskiarekin lotura duten gertaerak ja zerrendatuta zeuden, hori bagenekin. Eta horri sortu behar zitzaion testuinguru historiko bat, ez? Eta gure artean hitz egin genuen testuinguru hori justo baliatu nahi genula kontatzeko askotan kontatzen ez den hori, ez? Eta dela, pues, nola zen garaiko Donostia, nola zen garaiko Pasaia, eta orduan aukeratu genituen lau pertsonaia sortu genituen, direla Andere da Trintxerpen lan egiten duen emakume bat eta bere bidez kontatzen da lan gatazka horren kronologia eta emakumeen papera holako borroketan. Beste bat da Xebero da Donostian Sagües garai horretan oso auzo txiroa zen, auzo hortako ume euskaldun bat, nola zen bere bizitza, ez? Zeren justo hau errepublika garaian gertatzen da, baina bi hilabete lehenago Primo de Riveraren diktadura zegon, euskera erabat debekatuta zegon eskoletan, eta pixkat hori ere, poso hori ere egongo zen garai horretan, eta pixkat horri lekua egin nahi izan genion, askotan kanpo uzten dalako. Gero sartu dugun beste pertsonaia bat da Añez, da Hotel Londreseko garbitzaile bat. Eta orduan bere bidez ikusten da, ze jende etortzen den Donostiara, nola diren, nola tratatzen zituzten horrelako langile klaseko jendea. Eta beste bat da Abelin, dela gazte abertzale bat, garai horretan, Loiolako kuartelera bidali zutena soldaduska egitera, hori ere nahiko berria zen garai horretan. Eta gainera Loiolako kuarteleko destakamentu hau izan zan, bidali zutena Ategorrietara, moztea manifestazioa, baina soldaduek erabaki zuten pasatzen uztea. Desobeditu zuten nolabait agindua, baina berago zegoen Guardia Zibila eta horiek ja bai, horiek ez zuten utzi pasatzen eta tiroka hartu zituzten. Orduan, pixkat pertsona horien bidez kontatzen dugu zer gertatu zen, sortzen dugu fikzio bat, egitan gertatu zena kontatzen saiatzeko. Bueno, eta pixka bat noski alde txar eta alde onez hitz egitearren, zein izan da lan honetan o prozesu honetan eduki dituzuen zailtasun nabariak, eta, bueno, eta bestalde baita zein izan dan, bereziki igual gozatu duzuen une bat edo. Nik uste zailtasuna batez ere izan da denbora ateratzea. Lan hau guztia egiteko, ez? Pixka bat ere hasieratik, gu ez gera, munduan denbora gehien daukagun lagunak, precisamente, eta pixka bat ere argi geneukan, pixka bat lan hau ere jasangarria izan behar zela, ez? Orduan horregatik, pasatu ditugu, 4 urte, hau guztia egiten, ez? Ni neu hortxe aritu naiz, txikiak lokartu ondoren gaueko, ez? Ordu txikitan hor, lanean gidoia idazten eta abar, eta erresa ez da izan, baina aldi berean oso polita da, eta niri ez asko gustatzen ziren, guk gidoi teknikoak egin ditugu, guk Maleni deskribatzen genien orrialde bakoitza gutxi gora behera nola Ez idatziz, sekuentzia nolakoa izan behar zen, ze plano egon behar ziren, bineten tamaina dena gutxi gorabehera botatzen genion, nahiz eta gero berari uzten genion askatasuna, ba, bueno, berak hortik nahi zuena sortu zezan, ez? Eta orduan, zuk buruan zenuen harrikada paper batean jarri eta bat batean bueltan jasotzen duzunean Malenek egindako marrazkia esatez, ostras, ez? Gauza askotan ez zuen zer ikusirik zuk buruan zeneukanarekin, beste batzutan bai, eta baina oso polita izan da, ez, jute ikusten zer egiten zuen Malenek niretzako. Neri zailena egin zait fikzioan sartzea. Ni lanbidez kazetaria naiz eta pues, reportaje bat idatzi dezaket, ez, zer gertatu zen, baina esatea, venga, zuk idatzi behar duzu mutiko txiki horri ze pasatzen zaion asmatu eta jartzea eta esatea, buah, eta ze pasatzen zaio honi, ez? Eta ze nahi kontatu. Eta hori hasieran txip hori jarri arte zaila egin zitzaidan. Eta gero justo gozagarria ere hori egin zait. Oroitzen naiz, aste santu batean duela bi aste santu edo horrela oporretara joan ginela elkarrekin gu biok eta familiak, eta gauetan denak lo hartzean geratzen ginela garagardo batzuekin eta pentsatuko dugu hasiera on bat, eta ez, ingo dugu krimen bat dagoela hotel Londresen, eta ez dakit zer, eta hor pues hori pentsatzea eta irudikatzea, bueno, pues igual horrela hasten badugu komikia, igual norbait engantzatuko du, eta hori gozagarria iruditu zitzaidan. Horrelako, lasai, horrelako lan batean suposatzen dut nik ere zuek, bueno, asko edo deskubritzen edo ikasten joan zaretela, noski, gainera, azkenean liburu bat idazteak dokumentazio, asko lan asko eskatzen du, gainera gehiago igual, gertakari historiko batean. Zuek zer deskubritu duzue, prozesu honetan Donostiari edo gure historiari buruz agian lehen ez zenekitena? Agian deskubritu baino gehiago izan da reafirmazio bat, ez? Baina Donostia ez dela saltzen diguten Donostia hori, ez? Hitz egiten dugunean duela 100 urteko Donostiari buruz, denoi etortzen zaigu, ba, Kontxako irudia, hondartzan halako señora bat bere vestidoarekin, Belle Epoque garaia, ez dakit, ez? Ba, bai, iruditeria hori nagusi da gaur egun, ez? Eta gure lanak ere, uste dut, horri erantzun nahi diola, Eta pixka bat bada, ez? Jo, ba, aldarrikatu nahi dugu, hor bazegoela langile herri bat, hor bazegoela, baserritarrak bazeuden, hor bazeuden euskera bazegoen, hor bazegoen, ba, bueno, beste Donostia hori ezagutarazi, nahi izan dugu, eta pixka bat helburu hori ere bazeukan, ez? Bai, ados nago. Bueno, ba, dagoeneko iritsi gara ja elkarrizketaren amaierara, eta azkeneko galdera modun nik, jakin nahiko nuke, zer nahiko zenukete zuek, irakurleak sentitzea komiki hau amaitzean. Bueno, nik, ba, agian, lagun batek duela gutxi idatzi zidan, esan zidan, jo, asko gustatu zait komiki hau eta este, jo, baino batez ere ezagutzea benetan, osea, gure etxetik horren gertu gertatu den zerbait, eta ez nuen ezagutzen, ez nuen idearik honi buruz, eta jo, pasada bat iruditu zait, eta niretzako hori da, ez, esatea, bueno, eira, ba, pertsona batekin bere, pertsona batekin behintzat, gure helburua bete dugu, ez? Osea, nik uste dut hori dela, ez? Neri gustatzen zait Markelek hitzaldian esan zuena, ez? Askotan iraganari buruz pentsatzen dugunean eta denbora guztien etortzen bazaizkigu errege erreginak, etorkizuna ere errege erreginekin irudikatzen dugu, ez? Orduan, ez badakigu gauza hauek gertatu direla, ezin dugu gure identitatea eraiki horrekiko, ez? Eta orduan, gure nere edo gure helburutako bat zen jakinaraztea eta jakiteaz gain, ba, kontzientzia hartzea, injustizia horren berri izatea, ez dakit nola esan, eraikitzea gure identitateak ere bai gertaera horietan, horiek kontutan hartuz, ez? Orduan, laguntzen badu klase kontzientzia zabaltzen, oroimen historikoarekiko interesa pizten, ba, gu pozik. Bueno, ba, horixe izan da guztia, Beñat eta Lander, mila esker guregana etortzeagatik, mila esker zuen lana bigarren kafera ekartzeagatik, eta bueno, horrelako pasarte edo gertakari bat, gurekin elkarbanatzeagatik. Zuei, Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko, bikote. En el desierto que yo vivo, ella es la única rosa que yo siempre riego para. Entzuleok, ba, ategorrietan, Fisterra, komiki eta lan, ikaragarri honen, protagonista, sortzaileetako bi, Lander Arbelaiz eta Beñat Apalategi izan ditugu gurekin. Hurrengo minutuetan, autobus magikoaren zuzara kantu honekin, utziko zaituztegu, eta oraindik, zera, berriz ere xagusarrak, esan behar nuen, baina ez dira xagusarrak ez da, noa? Enekoak ekarriko dituenak. Ez. Vanpiroen inguruan ariko gara entzuleok, gaurko efemeride batei tiraka azken minutu hauetan. Dándome cuenta que toda mi vida cambiaría. Me gustaría vivir de mis tonterías, sin muchas tías frías. Eta zu zara, zioteko behar dudan bakarra. Zu nazazu eta egin beharra. Lotura zaharra maitasunaren beharra, zu bizitzeko indarra, baina zu zara zintopeko behar dudan bakarra, zu nazazuta egin negarra. Za ohitura zaharra maitasunaren beharra, zu bizitzeko indarra, baina zu, ta zu zara. Cuando estoy contigo, aunque sea un segundo, en ese momento yo me siento rey del mundo. Y sales al mar sin destino y sin rumbo, tienes que nadar aunque sea muy profundo. Me tumbo, pienso lo que hice por ti, el amor que perdí, que lo gasté todo en ti. Comiendo las palabras que me sueltas, que ya no tengo impulso pero sigo dando vueltas, abriendo puertas, luego voy a ver lo que tengo que saber y escuchando lo que cuentas. Pero no cuenta desde ahora lo que ha pasado, que te has rayado porque otro te ha maltratado. Quiero que sepas que no somos iguales, porque hay muchos subnormales, ese tío que no vale la pena, con la boca llena de nada. Es una pasada lo que entiendo cuando estás callada. Zu zara nere bizitza behar bada, te lo digo en euskara o en erdara, que sin ti yo no hago nada. Zu zara haizaren besarkada, ezin dut kendu burutik zu daukazun begirada. Eta zu zara, eta zu zara, eta zu zara, nere bizitza behar bada, eta zu zara. Eta zu zara, nere bizitza behar bada. Zu zara, zarena baino gehiago, mila esker musika munduan sartu zenidalako. Zu zara lehen geltokia, eta ez dut autobusetik jaisteko gogorik ez. Eta zu zara, eta zu zara, eta zu zara, eta zu zara. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Aizue, galdera bat. Pentsatu une batez vanpiroetan. Ze etortzen zaizue burua hola hitz batzutan kontatuta? Xauxarrak. Odola. Baratxuria. Interesgarria. Ispiluak. Odola xurgatu nahi dizun. Ispiluak, ispiluetan isla ez dute egiten, ez? Isla da. Ez, uste dut. Edward Cullen, Crepúsculo. Tío bueno. Goiurik xurga iezadazu odola. Bueno, eta zuen ustez nun diatoz vampiroak? Transilvaniatik. Transilvaniatik, hori da, Pensilvania, ez Transilvania. Transilvaniatik. Bueno, ba, nola geratuko zinakete kontatuko banizueke? Vampiroak ez datozela berez Transilvaniatik. Euskalduna direla. Ez, ez dira euskaldunak. Ez datoz Iruña Beleia. Ez, ez. Ojo Iruña Beleia, eh? Ojo Iruña Beleia, oraindik hor ikerketa espazio bat legoke. Bai, ez, nondik datoz? Agian eduki dezakete jatorria gaixotasun batean. Oh, jo, ai, jo, neko. Zer? Ate, bueno, ba, gu egon dela ia pentsatuz, vampiroak sortu zirela Euskal Herrian eta badaukagula hemen eskuartean beste zorioneku, beste Irulegiko esku bat, eta Bueno, inork ez dizu esan gaixotasuna Euskal Herrian sortu ez zenik. Bueno. Vampiro asko dago Euskal Herrian ere, eh? Badaude, Eta pentsa, vampiroek kanta dezakete gaixotasun horri tiraka txarrenari onena atera diotela. Denak gaitza kendu nahian eta beraiek hortik sortuta. Baina ez da pixka tristea gaixotasun batetik sortuta izatea? Bueno, hori da ikerketa batzuk diotena. Ze badirudi vanpiroen mitoaren atzean egon daitekeela gaixotasun bat, gaixotasun arraro bat eta konplexu bat, izena duena porfiria. Ezagutzen duzute? Ez. Ez. Porfirio Porfiria. Diaz bai, baina... Porfiria. Porfiria. Bueno. Ez Julen. Ez dut harrapatu txistea. Bai, berdin dio, baina bota du eta uste zuen hor desapertzibido modura pasako zela, baina ez, horiek holakoa salatu egin behar dira. Mesedez, Eneko jarraitu eta kontatu zer den perfidia. Porfiria. Porfidia hau. Porfiz, kontatu porfiz. Porfiz, kontatu zer den. Ziozue jarraitzen Gixajoari? Ez, lasai, lasai, zuek jarraitu txistea egiten, nahi baldin baduzue. Gixajo deitu diozu, eh? Bai, baina Eneko ari da pentsatzen, zuek jarraitu txiste egiten, horrela baten labana atera eta hemen broma gutxi izango data, eh? Ez, nik ez dut labanik aterako, lasai. Bueno. Gaur behintzat ez. Gaur ez, bai. Bai, gaina hemen daukaguna zerrakoa da, eta pixkat, sarraskiegi. Zer da porfiria? Bueno, porfiria da gaixotasun metaboliko arraroen talde bat. Gure gorputzak, hemo talde izeneko molekula bat sortzeko, arazoak dituenean agertzen da hau. Hemo talde hori, funtsezkoa da hemoglobina osatzeko, hau da gure odolari, kolore gorria ematen dion eta oxigenoa, garraiatzeko, duten proteina hori, proteina horretarako. Ze ondorio ez dezakegu hemendikan? Fabrikazio katean akatsen bat baldin badago, hau da. Odolaren kate horretan akatsen bat baldin badago, prozesua blokeatu egiten dela. Beraz, prozesua blokeatzean porfirinak izeneko substantziak pilatzen hasten dira organoetan, azalean eta nerbio sisteman. Honek, substantzia horiek, neurri egokian ondo, baina, gehiegi pilatzen baldin badira, gaizki, arazoak. Azaroak. Azaroak baita. Oso ondo, Julen gainontzekoena gaizki, Goiuri. Julenen txisteak oso ondo. Atalaiaren gainetik nola neurtzen duen dena. Bueno, toksiko bihurtzen dira hauek eta sintoma beldurgarriak eragin ditzakete. Gaur egun badakigu, gaixotasun genetikoa izan daitekela eta historian zehar, porfiria kutaneo edo eritropoietikoa, barkatu nere izenekin, bai. edo bestela. Eritropoietikoa dago atzoko Goiuriren erreportajearekin lotuta. Dopajea? Bai, ze eritropoietina Epo. epoa da. Epo, itai, itai, e. Bueno, bestela. Goiuri, mesedez, jetxi dezagun mundura, programa hau. Mesedez. Baina, Listo, osea, egin duzu zuk txistea, Julenek egin du, eta nik orain egin dut. Ya Barkatu, zuk egin dituzu lau. Atera ditugu barrenetik, eta orain Julenek ja aurikularrak kendu ditu, badoa. Berriz ere jarri ditu aurikularrak. Barkatu. Zerbait esan nahi duzu, Julen? Barkatu, Julenek eduki gaitu ordu erdi Artolaren finalaren inguruan hemen, jota fuego hizketan, analisia, sarrerak, kamisetak, eta gusto-gustora eta zintzo-zintzo egon gara. Orain berari dagokio, Goiuriren txorradak aguantatzea. Txorrada Hau da guk bakarra eskaintzeko esan dut, daukaguna. eh? Bakarra. Jurenek ekarri du erreportaje landu eta osatu bat, eta Goiuriek dauzka txisteak. Barkatu, jarraitu Eneko. Bai, bueno, porfiria kutaneo edo eritropoietikoa beharren, baita, badago beste izen bat sinpleagoa, hori erabiliko dugula. Ginterren porfiria. Oi, Bai, Ginter hori da. esan behar dugu, Gunter, Gunter. Gunter esango nuke, bai. Gunter. Gunterren porfiria, eta historian zehar 200 bakarrikan aurkitu dira. 200 porfiriko. Bai, 200 pertsona, gaixorik, porfiria Gunterren porfiriarekin. Bueno, seguraski agian izango da besteren bat ez dutena apuntatu edo. Noski, noski, bai, bai. Baina, bueno, 200 oraingoz dakizkigunak. Eta zergatikan du gaixotasun honek vanpiroekin lotura? Ba, bueno, baditulako sintoma batzuk vanpiroena gogoratzen dizkigunak. Adibidez, lehenengoa da, muturreko fotosentsibilitatea. Porfirinak azalean metatzen direnean, eguzki argiarekin aktibatu eta oxigeno molekula kaltegarriak sortzen dituzte. Ondorioa, Jesus, aterako zait, eguzkipean, minutu gutxi batzuk egonda, azalean babak, erredurak eta zauriak agertzen direla honekin. Gaur egun LED foko potente batekin, komeriak izango lituzkete, zerek, Gunterren porfiria dutenek. Bai, eta zea, esango dut, Xaguxarrek. Vampiroek. Wow, vampiro hitzarekin ere komeriak. Bai, horre argiak salbatzen zituen vanpiroen biktimak, ezta? Ba, gaur egun linterna potente batekin akaso? Bai, eta horregatikan baita ibiltzen ziren, ba, arropa oso luzeekin, dena, bueno, gorputz guztia azala estalita eta hori da. Bestetik baita, hemo talderik gabekoek, ba, anemia izugarria zuten. Hau da, ez dute globulo gorri nahikoa, ba, odolean. Eta horrek kolore zurbil, txuri eta hola, pixkat vanpiroek izaten duten kolore zuri hori hildako baten itxura ematen duena. Ba, hor ere, kolore hori izatean eragiten zuen. Hortaz gainera, porfirinak hortzetan metatzen badira, ba, kolore marroi gorriak hartzen ditu, hartzen dute hortzek, eta beraz, ba, baita ematen du vanpiroen hortz hola odoltsu, bai. Bai, odoltsu eta zorrotz horietakoak, ezta? Eta horretaz gain, Goiuri, zuk hasieran esan duzu baratxuria, nik uste dut pixkat, esateatikan, baina baratxuriak ere badu zerikusia. Nola esateagatikan? Ni aditua naiz gai hontan, Eneko. Bale, barkatu, Goiuri. Ba, baratxuriak ere badu eragina, Guntherren porfirinan, ze dituen osagai batzuk, porfirina suntsitzen dituen, ba, entzima bat blokeatzen dute Beraz, ba, gaixo batek baratxuria jaten bazuen, ba, bere sintomak askoz gehiago larritzen ziren. Eta gero baita, ba, medikuntzan bazegoen tratamendu bat, ba, nolabait anemia honen eta porfiria honi, ba, aurre egiteko zala nolabait herrikoia edo tradizionala esango dugu, eta zen animalien odola ematea. Eta behaiek, ba, animalien odol hori, ba, edatea. Eta horiek, ba, nolabait sintoma horiek ikusita, ba, nik uste dut pixkanaka joan gaitezkela vampiro bat ikusten edo irudikatzen gure buruan. Baina hori ez da bakarra. Ze vampiroa eta edo Dracula pertsonaia badakigu dela Bram Stokerren, ba, eleberri batean, eleberrian agertzen den pertsonaia bat. 1897koa da. Hori da. Uau, datu honek bai flipatu nau, enuen Hain zarra zen. 130 urte betetzera doanik esango. Bai, egia da, gaur egungo, esango dugu, ia, vampiro eta estilo horretako gizaki gehiengoak, adibidez Frankenstein ere, ba, badirela garai hortakoak, 19. mende bukaera, 20. mende hasierakoak gehiengoak, eta vampiroak, ba, edo Dracula kondea, ba, baita ere, ba, bada garai honetakoa. Baina nun inspiratzen da Dracula konde hau edo pertsonaia hau? Ba, bueno, hasi, nik uste dut askok agian ezagutuko dute, baina Vlad Dracula edo Vlad paldoztatzailea, ba, errumaniar subiranoan dago oinarrituta. Hau, Valakian bizi zen Transilvanian. Ados, hortik dator lotura. Hori da, hortik dator lotura ze, pertsonaia honetan, ba, inspiratuta dagoelako, gehien bat, ba, Dracula edo betidanik ezagutu dugun Drakularen, ba, irudia, ez? Hau zen Errumaniako gobernadorerik onenetako bat kontsideratzen da. Otomandar inperioan, ba, hedapena eragoztea lortu zuelako, nahiz eta onena izateaz gain batzuk onena kontsideratzen duten bitartean, baita beste batzuk txarrena kontsideratzen dute edo krudelena behintzat. Ze berak bazuen tortura metodo nahiko krudela. Eta ezaguna zen, tortura mota hau, ba, asko erabiltzeagatik edo bazuelako zaletasun bat, metodo honengatik. Eta zen, bueno, ez dakit, nazka emango dizuet. Ez, kontatu ja. Zen, ba, bueno, egur puska bat sartu ipurditik eta ahotik atera, edo sorbaldatik. Eta, ba, nolabait, ba, uzten zituen hor, ba, zuhaitzak izango balira bezala, ba, bueno, pertsonak. Gogorra bizitza, eh? Bai. Esan beharra dago, Transilvania badela Gogorra. Esan behar da, Transilvania badela xaguxarrentzako, oso, bueno, esparru naturala. Bai. Bertan 26 espezietik gora bizi dira, eta hor Karpatoen kobazuloetan, eta berez, badago halako lotura Transilvania, xaguxar, Dracula, bueno, Bai. dena hor pixkat josten da. Hori da. Kondaira, literatura, nor daki, egia ere, ba, bertan nahasten dira. Bueno, agian, nik sinistu nahi dut ez dela existitu. Bueno, Vlad paldoztatzea badakigu existitu zela, badakigu tortura hauek, bueno, tortura hauek egiten zituela, ez da hain Ez da erabat zehatza. Ez da erabat Baina zehatza. porfiriarik ez zuen izan. Hori da, kuriosoa niri, ez dakit, bitxia iruditu zaidana, ze da, bale,. Dracula, Vlad Draculan inspiratuta dago pertsonaia, Dracula Nosferatu betiko Dracula kondea, baina berak ez zuen porfiriarik. Eta hori iruditu zait bitxia, ze, bueno, agian, ba, ez dakit Bram Stokerrek, ba, pertsonaia hori sortzeko, ba, nondik aterako zituen bi iturri horiek, agian ikusiko zuen gauza bat eta bestea eta esango zuen, ba, biak nahastuko ditut, eta kito, baina bueno, hori baitak bitxia iruditu zait, ba, bueno, pertsonaia hau sortzerakoan, ba, ez dakit idealako zehazki zertan pentsatuko zuen. Baina gaur egun ere, ba, bueno, porfiria diagnostikoan bat eta tratamenduan, ba, bueno, asko aurreratu da. Eta, ba, bueno, vanpiroak ez dira existitzen, baina porfiria duten pertsonak, ba, benetako erronkei egin behar die aurre. Eta gaixotasuna, ba, ikustarazteko etengabeko, ba, borrokan dabiltza, eta horren adibide da, besteak beste, Fide Miron. Hau txikitatik pairatzen du Guntherren porfiria, eta, ba, bueno, berak ere, ba, haurra zenetikan, ba, egiten du borroka, ba, gaixotasun honen inguruan, eta nolabaiteko tratamendu eta, bai, tratamendu hobeak jasotzeko, gaixotasunari aurre egiteko, ba, erraztasunak ere emateko, eta hori gaurkoz nuena. Ba, eskerrik asko, Eneko Iturbe Otamendi, egia esan, zinez interesgarria, bai porfiria eta baita, bueno, ba, Vlad Drakularen tortura sistema, pixka bat horrela gorputza, okerka utzi diguna, baina batzuei ez zien okerka uzten. Entzuleok, umorearen jaialdi honen azken kolpe honekin, bagoaz, vampiro zara orain, Lukiek talde bizkaitarraren kantu honen azken minutuekin informazioaren txanda eguerdiko 12etan gu bihar itzuliko gara, goizeko 10:05ean zuekin, bigarren kafe hartzeko prest. Julen, Eneko, Goiuri, bihar arte. Aio. Aio. Agur. Keep calm and bigarren kafea.